Muy liado con eso, ¿eh? Sí, es que aquí abajo no me gusta porque no lo veo tan No bien. sabes, yo por eso tengo en el suelo y yo tengo súper mal, pero claro, como yo estoy mirando al suelo por mi monitor, yo con un reojillo sé. Yo es que lo tengo, en esa cámara me lo pongo aquí. Y aquí como estás mirando aquí... Claro. El Mendy sí se lo pone así, ¿ves? Es reojillo, o sea. Ya, pero no sé, me gusta tener claro, tío. Ya. Esto dile a Garchi que simplemente que cuando ya te acaben y tal, ¿sabe dónde tiene para pagar? Sí, hemos hecho ahora. Pues a pagar y que eche un poquito para atrás y ya está. Que está enchufado, dile, que tenga cuidado con eso. Honek ere pelota bizi geratu zen non zuk jarri pelota. Bai, seguramente zure planoan sartuko da. Hor ipintzen direnak eta Zentrau. Igual esango txu oin Mikelek egiteko un plano de eso para la intro, ez dakit. Baina bai, ba hor dauzen. Zenbat falta hok? Bai, esate du. Minutu bat. Gabon pelotazale, Gabon Zaldibartik, Olazar txapelketa 35. ekitaldia eta une erabakigarrienetan sartuta dago dagoeneko final laurdenetako azken jardunaldia jokatuko da gaur, gaurko bi lehietatik aterako dira, bai binakakoan eta baita kaiolan buruz burukoan, lauterdi barruan, finalerdiak osatuko dituzten bikoteak, kasu honetan, bikoteei dagokionez eta kaiolari dagokionez, laugarren finalerdietako pilotaria ere gaurko jaialditik aterako da. Enrique Agirrebeitia, Gabon. Gabon. Gaurkoan binakakoari jarri behar diogu arreta, De La Fuente eta Aldabe, Senar eta Olidenen kontra. Ze eratako partida espero duzu? Senar da Oliden partidu bitu eta oso onak ditu, bisek eta joko honi egin dauz. Bai, bestiek Naparrape, De La Fuente eta Aldabe be, ondo jokatzen da zortzi da partidu gogorra izango dala pentonik, eta apur apur bat gehiago guztetan eta De La Fuente eta Aldaben alde. Ohikoa den legez, hori gero etorriko da, aurrez, kaiolakoa jokatuko da, eta kaiolan nor baino nor gehiago, nafar bat eta gipuzkoar bat, Aristegi eta Aranbarri ariko dira nor baino nor gehiago, dagoeneko beroketa ariketak egiten ari dira, horrek esan gura du, une batetik bestera hasiko dela partida, une batetik bestera hasiko dela jaialdia, eta gu pilota afizionatuarekin, afizionatu mailako pilotarekin gozatzeko gertu ostegunero gertatzen den moduan. Hortxe ikusten ditu dagoeneko bi pilotariak beroketa ariketak egiten, Enrique, eta esandakoa, finalerdietako txartela dago jokoan, beraz, bi pilotarientzat, benetan, partida garrantzitsua eta tentsioa, urduritasuna eta abar, ez dira faltako, hori ere gestionatzen jakin behar, Enrique. Oso garrantzitsua da norberak bere onena emateko, nervioak gestionatzen jakitea. Bai, hori gauza handia izaten da, eta veteranitxek eta hori asko egiten dago honek, kamarak eta ez da bentaja handik egiten, baina, honek pelota jo, ja urtietan dabiz, pelotan da hori superetan eipen totea, ja, apur batik ez zion, ja, akostumbratu egongo dira. Hortxe ikusten ditugu, bi pilotariak epaiarekin batera, paseilloa egiten, une batetik bestera, Leon Castilloa, hortxe, lehenengo agurra, gaurkoan, pilotalekura etorri diren zale guztiei, txapak urdin erakutsi du, horrenbestez, lehen sakea Mikel Aranbarrik izango du, azkoitiar gazteak. Bueno, ba, hortxe pilota aukeratzen, Oier Aristegi, Lekarozkoa da, Nafarra 2001an jaiotakoa, 2004an berriz Aranberri, 3 urteko aldea dago, horrek ere garrantzi izango du. Horrepe bai, horrepe garrantzi izaten dago, hor adinen 3 urten aldia. Bai, bueno, Aranberri be mutila iniku ikusten da, eta joko honi ikusi atzenengo partidu bizitan da, ni pentsat burka gogor ongo dala. Zeratako partida aurre ikusten duzu, Aristegiren eta Aranbarriren ezaugarria zeintzuk diren aintzat hartuta? Ba, Aristegi injerka jokatzen dabena da gehiago, dana injerraz da ibili askota injerren pulun egiten dabena. Da besti, be, injerra badeko, bai, teknikotxu da. Bata tekniko da, eta besti, injerrun purun ibiltzen dana. Bueno, ba, ikusiko dugu zeinek, azaleratzen dituen, bere dohainak, zeinek erakusten, duen, gaurkoan, bere onena, eta horrenbestez, bietako zein, iristen den, 22ra dagoeneko dena gertu, partida hasteko, hortxe, bien arteko agurra, jaialdia hastera doa, nor baino nor gehiago, Mikel Aranbarri eta Oier Aristegi, sakea Mikel Aranbarrik, azkoitiarrak, hortxe da, sakea, ona da, ezkerrez ondo errestoan Aristegi, pilotaren, bila joan da Aranbarri, ez du behar den moduan gurutzatu, botean, indartsu Aristegi, hortxe da Nafarra, bostetik, ezker paretaren bila, ezkerrez sartuko da Aranbarri, orain airez, Aristegi, botera jarri eta dominatzera pasatzeko aukera Aranbarrik, hor indarrean jardun da, ezkerrez, luze txokoan, ezkerrez luze, erantzun kontraesoan Aristegi, tikitaka gogorra ari gara ikusten, lehen tantoa izateko, hor, botibolea ahalegindu da Mikel Aranbarrik goitik bera, indarra bai, handia, baina zuzen zuzenean beheko koltxoira 1-0 aurreratu da Oier Aristegi. Bai, je tanto gogor zamarra lehenengo tantu itxeko oinguen be, ba, tantu gogor zamarra eta ni pentsat, Aranbarri amaitzera jundala, bai, amaitzera juteko atzetxun ondaola goiti bera joteko eta txapatera. Bai, hor, txokoan, indarrean, erasora pasatzen ahalegindu da, baina kasu honetan, ez du asmatu lehen, sakea Aristegik, ezkerrez, errestoan Aranbarri, botera jarriko da Aristegi, txokoan, ondo moztu du, ezkerrez, bikain, Aranbarri, boleaz orain, Aristegi, dominatzen, ari da, eskuinez luze jokatu du Aranbarrik, orain, botera jarri beharko da zabaletik, ondo bildu du, botera era berean, Aristegi, eskuinez, txokoan, ezkerrez nahiko behartuta Aranbarri, aukera nahi duena egiteko Aristegi, txokoan indartsu nola amaitu duen, tantoan nahi duena egiteko aukera izan du, baina gero zein ondo amaitu duen, botera luze txokotik, txokora, abiatu da bai, Aranbarri, baina eskua sartzeko denborarik ere ez du izan, 2-0. Bai, bai, oingoen Aristegik injerrin, domina du tantu eta ezkerra zabalera itzan min handixe, eta hortik gero Aranbarrik entrega du itzazulun da handik, berak, gudu da nahiko aukeri itzitza eta ondo amaitu du. Bueno, hortxe da Nafarra sakea egiteko gertu eskuinez, behe betik, ezkerrez errestoan, ondo Aranbarri, Aristegi bi pareta legezarrean, eskuinez ondo sotamanoz, Aranbarri, ezker gantxoa orain azkoitiarrak zabalean, zain, Nafarra, bote lasterrean, sartu behar, Aranbarri, hiru eta erdian, ezin eraman, hor, zabaletik indartsu jo du, ezker paretaren, bila Aristegik eta gainera etorri zaio pilota Aranbarri, ahalegindu da, oso egoera behartuan belauniko bote lasterrean, jasotzen, baina ez da posible izan, 3-0. Bai, bai, ja Aristegi oso gogor ikusten da, gogotsu. Bai, bai. Hola, Pilotari bizi emanez, da Hola, nuntetan badu, partidua. Bai, lanak izango ditu Aranbarrik, bai, ondo jokatzen ari delako, ondo sartu delako neurketan, Oier Aristegi. Hortxe da, Lekarozko gaztea. Eskuinez sakea ezker paretaren bila, ondo oraingoan Aranbarri arrestoan, pilotaren bila, nahiko behartuta kasu honetan Aristegi, dominatzera pasatzeko aukera Aranbarrik, ezker paretean, erraz, atera zaio pilota Aristegiri eta gero botera ahalegindu da zabaltzen, irekitzen, Aranbarri, ez zen asmo txarra, baina bere ahalegina zuzen zuzenean, kontrakantxara 4-0. Enrique. Bai, Aranbarri beren joku egiten hasi eta ondo inon da, baina, claro, txapi jo dut, Bai, suerte txarra. Ondo botatako izan da, baina, bueno, ba, horre zabaleko marraren bila joan da, eta kasu honetan, ba, ez du asmatu. 4-0 aurretik Oier Aristegi. Eskuinez sakean, ezkerrez errestoan, ondo berriz ere Aranbarri, botera jarriko da Aristegi, bostetik indarrean, ondo ezkerrezea. Aranbarrik eraman, nahi duena egiteko aukera Aristegik, ezkerretik ezkerrera Sotamanoz, orain botera jarriko da, bi pare eta lege zaharrean bikaina, zein ondo jokatzen ari den Oier Aristegi lehen tantu hauetan lehenengo behartu egin du, txokoan luze eta ondoren eskuinez bi pareta efektuarekin bikaina, behin lurra ikutu duenean pelotak sekulako abiadura hartu du, 5-0. Bai, serio jokatzen da, eh? Larrei arriesga gustatu egiten da segure jokatzen. Ondo ari da jokatzen. Bai, ondo jokatzen. Gauzak ondo egiten, hor lehenengo txokoan luze eta gero aukera izan duenean hirugarren kuadroan botera, horretarako ere aukera bazuen, baina gero ondo amaitu behar da eta ondo amaitu du. Bai, ondo amaitu du. 5-0, Oier Aristegi aurreratu da markagailuan, hortxe da sakea egiteko gertu. Errestoan zazpitik ezin, atzeraka etorri da Mikel Aranbarri, orain arte oso ondo ari zen errestatzen, ze sakez, min egiteko aukera izan du Aristegi, baina esandakoa, errestoan ondo ari zen, kasu honetan ez du ondo neurtu eta gainera etorri zaio pilota 6-0, aitaren batean, sei tantuko errenta, Oier Aristegik lortu duena. Bai, oino, sei tantu buruz burukoen ez da izeten, bentaja handia ez, beti alde eukiti, ba, hori bentaji horiek kontra bino, bai, hartzen die, gero apur bat pelotak zeu kentzako nien da zeri, sarriten partiduk beste aldera buelta hartzen da. Bueno, eta bitxia da, nagusiena, botilleroaren aginduak jasotzen, 6-0koarekin, eta gazteena bakarrik hor. Enrique? Bakarrik uste du, eta. <laughs> Lasai egotea gustatuko zaio, eta hortxe, beste inoren premiarik ez, eta lasai, Aimar Morgatxeberria harmailetan ia astero legez, hortxe ikusten du gaurkoan ere, frontoian sartzen, Amorebieta Etxanoko gaztea lehena izango zen. Ez du kale egiten, ia inoiz ez du kale egiten. Ba, ona da, hori seinale da, afezio dekona pelota da eta guztetak ona. Eta hori garrantzitsua da, pelota gustatzea oso garrantzitsua. Pelotan ibiltzeko pelotik gustatu egin bida, eta pelotik gustetako nahi, ikusti gustetako eta horri gustetako behintzat ikusti. Aurrera egiteko hori ere, importantea da. Ba, ikusi. Da oin arte den aurrepe, bai, oin urte bet, sei bat hilabete debutu duela. Da, claro, lehengo lagunek hemen onino ikusten ditut, ba. Ondikan lagun gehiago akaso afizionatu mailan, profesionaletan baino, ez da? Hoxe, da beti afizionatutan lagun gehiago profesionaletan baino. 6-0 aurreratu da Oier Aristegi. Sakean, barruan da, eskuinez ondo Aranbarri, boleaz, Aristegi, eskuinez Aranbarri, ezkerrez sartuko da orain, Aristegi, aukera dominatzera pasatzeko Aranbarri, pilota atzean, jarri du, ezkerrez, bikain berriz ere Oier Aristegik, hirugarren kuadrotik, txokoan luze jokatzen, ahalegindu da, behartuta sartu da Mikel Aranbarri, 7-0, nahi eta ezin ari da momentuz, azkoitiarra. Bai, injerrin, dominitan daute tanto guztiek, eraso dabil, Aristegi, beti, defensan da, defensa dabilena tanto ite gatxe izaten. Hori da, abiadura ari da baliatzen, ez du aparteko arriskurik hartzen, baina kolpez gehiago da momentuz eta horri eskerrak, tantoa bata bestaren atzetik ari da egiten. Bai, domina egiten dau, lehenengo pelotasun ez da dominitan, bai, bosgarren o seigarren pelotasunero, domina egiten dut, edo dominitan da nien amaitu. Sakea da, baina bikain errestoan Aranbarri, botera jarri da, zabaleratuz, Aristegi, zabaletik zabalera Aranbarrik, orain, hirugarren, kuadroan jokaldia egiten ahalegindu da, apur bat behartuta iritsi da, ja urduritasuna ere bai, Mikel Aranbarrirengan, ze momentuz, esperantzarekin jarraitzen du, hau ere gorri, 8-0, aitaren batean, Bai, Aristegi. Apur bat ezen gainete lantxirkero ikustu eta Aranbarri, eta hau, hor gana, horma bizo joten mundu atzera. Bai, eta akaso txokoan, zulo handiagoa izango zuen. Bai, atza, han ondan posturan atza horma bizo joteko gorputzei bueltan dize, mon behar zeako. Zulorik aurkitu ezin da. Errestoan Aranbarri, botera jarriko da Aristegi, 8-0. Ari da irabazten gerriko gorriz ari dena oraingoan ere, botera txokoan luze, ezker paretean sartu zaio laugarren kuadroan, ia eskua sartzeko aukerarik ere ez du izan Mikel Aranbarrik, 9-0, Enrique. Bai, 9-0. Ez genuen hauxe espero. Ez, ez genuen espero bai, Aurretik dituen partidu bizek Aranbarrikin je, gaur hainbesteko egurra hartzi, bai, bueno, oino, egurra hartu ez dau, oino reazio leke, bai, Bai, ze hemen badakizu, tanto bat egin, sakea hartu, gustoko pilota aukeratu eta gauzak aldatu egin daitezke. Hoxe, aldatu lekezela. Bueno, ba, momentuz kolore gorria daukan neurketak 9 huts aurreratu da Oier Aristegi, gauzak ondo egiten Lekarauzko gaztea, eta horri eskerrak abantaila, nik esango nuke ja handia daukala. Sakea egin du, ezkerrez sartuko da Aranbarri. Pilotaren bila, airez sartu da ezker gantxoa zabalera Aristegik, ondo bildu du Aranbarrik, eta gero hor ez dakit bote okerra, zer egin dion pilotak, ezin izan da sartu Bueno, ba, lehen tantoa urdin, 1 eta 9. Txoko nintzeu boti eta txostin jaute, bueno, hori zaila itzen da eruti, eh. Horrelako bat tantu iti, ez da raru. Bai, ze prestatzen zara pelota modu batean joteko eta gero beste batean jo behar, eta urten da. Bai, ez da erraza izaten, eta lehen esan duguna, bueno, lehen tantoa egin du Mikel Aranbarrik, joan da saskira, gustoko pilota aukeratuko du orain, eta sakea alde duela, ba, berak ere bere doaiak erakusteko aukera izango du orain. Bai, hola, atzo, holan pasatu zan lehenguen, lehenengo Suiza eta bigarren tantu nahi ben, tantu gogorra, Amianok eta bisek oso gogorra, Damianok faturi, ba, hauan, arena tantu dena, Zubizarretak bentaja handia hartu zan. Bueno, Enrique, gaur hemen irabazten duenak Egiguren izango du aurkari. Bai, Egiguren aurka jokatuko du semifinala. Eta beste finalerdian Zubizarreta eta Irribarria ariko dira nor baino nor gehiago. Sakea egiteko gertu, Mikel Aranbarri hortxe da, azkoitiar gaztea, sake ona da, ondo erreztoan, bikain altuera emanez Aristegi, hortxe da Aranbarri, luze jokatu guran, erasora pasatu da Aristegi, entregatu egin du Aranbarri, nahi duen egiteko aukera Aristegik, txokoan, luze jokatu du, ezin ezer egin Aranbarrik, abiadura gehiago ematen dio pilotari Aristegik, horrek dominatzeko aukera ematen dio, eta gero dominatzen duenean, amaitzen ari da, asmatzen ari da Nafarra. Bai, garbi, dominitan dau Naparrak. Velozidadea, zean, ez tantu garrizkete bez, inlerra emon da, inlerra ze dominetan dau. Bai, serio jokatzen, bere indarra baliatuz, aurkaria momentuz behintzat, gainditzen ari da. Buru makur ikusten dut, Aranbarri. Moral gitxiaz edo... Bueno, hortxe da, sakea egiteko gertu Aristegi. Sakea luzea da, zazpitik, ondo erreztoan Aranbarri, botera jarriko da Aristegi, nahi duen egiteko aukera, ezkerrez, zabalera nahita, bote lasterra nahikoa egin du Aranbarrik, orain bolea sartuko da, txokoan luze jokatzeko Aristegi, bikain ezkerrera zabaldu ze Aranbarri, baina Aristegik altuera emanez, dominatzera pasatzeko aukera dauka, zabaletik hortxe, lauan, pilota moztu, botera eskuinez jarriko da Aranbarri, ezkerrez txokoan, Aristegi, Aranbarri oso behartuta sartu da, ezkerrez, sotabanoz pilota irekitzen ahalegindu da, baina bere ahalegina zuzen zuzenean, kontrakantxara 11 eta 1. Bai, ezin dugu, zuloi topo Aranberri gaur, frontoien. Bestiek, besti da denbora guztien era, zuen da. Bai, kantxaren erdia hartu du, berak dauka aginte makila, abiadura handia ematen dio pilotakada bakoitzean, eta nahi eta ezin ari da Mikel Aranbarri. Jokatzeko dagoela ikusten zaio, baina Ni beste dutan baino buru makurtsua ikusten dut gaur, eh. Amore emanda moduan? Bai, apur bat amore emanda moduan, edo desengainute moduan ikusten dut, eh. Egur handi jartzen da, ibili, eh. Bai, egiari zor, neurketa hasiera behintzat, gogor xamarra. Bueno, ba, nik horrelako kasuetan, eskertuko nuke. Botieron baten babesa edo lagun baten, babesa, ba, animoak emateko eta Ba, eta, bueno, gorputzari buelta emateko edo ahalegintzeko behintzat. Baten bataz etorriko zan, bakarrik ez zan etorriko hori, estope enten, baina, bueno, txako gustoko botilerik gero. 11 eta 1. Bueno, Oier Aristegiri ez diogu, meriturik kenduko, partida oso ona jokatzen ari da, eh. Oier Aristegi topera dabil, etor da, injertzute gogotsu jokatzen. Partida hau, ikusten baldin badabi, Egiguren ere, ba, notak, hartzen, ariko da. Bai, normala da hori, be. Etorri espada behintzat, eta etorri zopen danenik eta etxetik ikusten egongo da. Aukera ere badute, pelotazalek hori egiteko, eta, streaming bidez. Bueno, ba, esan duguna, alde batetik, gaurko irabazleak Egigurenen kontra jokatuko du, eta beste finalerdian Zubizarreta eta Irribarria ariko dira nor baino nor, gehiago, eta binakakoan ere, ba, hiru finalerdiak, lehen hiru finalerdiak erabakita daude, bueno, hiru bikoteak, eta gaur, laugarrenaren, berri izango dugu. Atzo, oker ez banago, Muruak eta Eskusak lortu zuten, txartela. Enrique, ze eratako partida izan zen? Ba, lehenengotan, bastante igualau, jun zan zazpina igualez, edo, on ziren da, Hasi muru bat egin zin hobeto. Bai, gero zazpinie edo igual iben, da gero atzera, atza da muruak eta hartu den bentaji apur bat, eta gero gehiago ez bezan arrimo eta atzenera. Nik pentsot dana jokatu duela partidu ona, bai destakatu eskutza egin zen. Eskutza apur bat domina egite atzin, da gero murua hobeto aprobetxau hurrien, bai danak emoen euren, zera, euren mailei danak emoen. Bueno, ba, hortxe, Eskuza, afizionatu mailan ikusteko azken aukerak, besteak beste Olazar txapelketan 13-1, beste tantu bat egin du Oier Aristegik, eta hortxe da, sakearen bila, ezker paretaren bila, ezkerrez Bildu Aranbarrik, botera jarriko da Aristegi, lauan, zabaleratzen ahalegindu da, eskuin sotamanoz Aranbarri, Bildu orain Aristegik, ezkerrez Aranbarri, ondo moztu du txapa gainean, eta ezin jaso kasu honetan Aristegik bere jokoa aldatzen ahalegindu da, zabalera jokatzen ahalegindu da, hori baliatu du dominatzera pasatzeko Aranbarrik, eta hurrengoan bai, lehenengo eskuin sotamanoz behartu egin du Aristegi, eta ondoren ezkerrez txapa gaineko ona, bigarren tantua egiteko, 2-13. Bai, no, ondo joka dut egingo tantu, Aranbarrik, eh? Ba, zera, pe Aristegi pe baten bat faileti, ba, normala. Bai, dena perfecto egitea, ba, posible da, baina nekeza da. Bueno, ba, hortxe da. Mikel Aranbarri, sakea egiteko gertu. Azkoitiarra, herri horretan, pilota asko maite dute. Zaki, Ikaragarri. zela, Bai, errestuan bikain, bi pareta, efektuarekin iritsi egin da Aristegi eta behartu gainera aurkaria, eta azkenean tanto, pentsa ze ahalegin izan duen, lehenengo sakea zena bikain errestatu du, eta gero bi pareta efektuarekin, Aranbarrik iritsi egin da zabalera oso behartuta, baina pilota barruan, jarri du, behartu egin du Aranbarri, eta honi oker geratu zaio pilota hor txapa gainean, eta ezin jaso, zortea ere akaso ahaleginaren ondorioz, baina alde izan du Aristegik eta azkenerako hamalaugarrena egin du. Bai, saki, oso sake, ona altza du Aristegik, eh? Da gero horma bizek efektuaz, Aranbarrik Iritsi egin da. Ara iritsi, da ondo gana iritsi. Hortxe da ba, sakean, Oier Aristegi eskuinez, hor ere ematera joan da, ez zion, hor, aire sartzeko aukerarik, eman gura Aristegiri Aranbarrik, eta pilota atzeratzeko ahalegin horretan, altuera ematen ahalegindu da, eta goiko koltxoira, 15-2. Harrotu egin du asko pilota. Eta Bai, bai. Beste aire, sartu zaiten da kentziarren apur bat, atzeratziarren, gora emotza, bai, gara, goizen be Koltxoia dago. Txapi joten da, eta Bai. handik gora falta. Harrike behartuta ari zarenean, ez, horrelako gauzak gertatzen dira, ez? Dana txarto. 15-2, Oier Aristegi nagusi pase orain, luze, luzeegi, beraz, beste aukera bat izango du Lekarauzko gazteak. Sasoiko ikusten da Aristegi, eh? Bai, indartsu, eta gauzak ondo eginez. Bai, Serio eta ondo. Hortxe daba, Oier Aristegi. Bigarren sake hau bebetik, ezkerrez ondo Aranbarri, botera jarriko da ezkerrez, Aristegi irekitzen ahalegindu da, ondo hor, defentsa lanean, Aranbarri, eta orain erasora pasatzeko aukera dauka, luze jokatu du, ezkerrez, Aristegi bi pareta, gainera Aranbarri behartuz, honek nahiko egin du eramatearekin, ezker sotamanoz txokoan, luze jokatu du Aristegik, ez da iritsi Aranbarri hamaseigarren tanto egin du, Aristegi dena ari da ondo egiten. Dena ondo egiten da, indartsu eta errez. Bai, bai, gaur, Ba, ez dago arrisketan, arek eta ondo dominau arte eta dominitan da genin, ba, gero amaitu. Hoi da. Baina, bape arriske bai da, partidu hurre dut. Bai. Premia handirik ere ez du izan orain Ez, arte. ez, orain arte ez dugu izan, eh. Eroso, eroso. Momentuz behintzat, Oier Aristegi. Eta ez da izango, Mikel Aranbarri ahalegintzen, ez delakoari, ahalegintzen ari da, baina, bueno, ba, gaurkoan, momentuz behintzat, aukera gutxirekin. 16-2, aurreratu da Lekarozko gaztea, hortxe da beste sake bat, ezker paretetik ondo atera zaio orain Aranbarriri, barruan, barruan eta tanto, ihes egindakoak, gaizto jartzen dira, ihes egindakoak, buena baldin badira, nekez, eramaten dira eta hirugarren tantoa Aranbarrirentzat. A ber, ontxe egiten da, ben abisa txon bat, bai, saki berak eta partidu galdu da bela ikusi da, igule batzutan, tranquilute animo egiten die. Hori ere egia da, ja barruak askatu eta norberaren onen emateko aukera izaten da. Bueno, hortxe da Mikel Aranbarri. Ea ba, saketik asmatzen duen. Bai hartu, eskuinez, erdiko sakea da, ondo erreztuan Aristegi, boleaz Aranbarri, luze jokatu du orain txokoan Aristegik, ezkerrez sartuko da, indarrean, airearen bila, erasora pasatzeko aukera Aranbarrik, ondo gurutzatu du, orain luze txokoan, behartuz Aristegi honek bi pareta nahita, txokoan ondo moztu du Aranbarrik, eraman Aristegi, zabalean Aranbarrik, bikaina ederra izan da tantoa Aranbarri erosoan, bikaina aritu da Aristegik ere defentsan lanak eman dizkio, baina azkenerako ezkerrez zabaleratuta Aranbarrik tantoa egin du, hortxe errepikapena Enrique, lehenengo zabaletik nola moztu duen zirrizta bikaina, ezkerrez nahiko egin du eramatearekin Aristegik, eta gero ezkerrez zabaleratu egin du Aranbarrik, tanto benetan bikaina, hasi eta amaitu, 4-16. Bai, hori tantu egin balotza Aristegik esango dana Aranbarrik, honi zein bizako bat tantu egiteko. Oingu ondo jokatu dut, tantu ona egin jo. Bai, duda barik ondo jokatutakoa izan da, dena egin du ondo, baina hori zuk esan duzuna ez, zer egin behar du nik, mutil honi tantoa sartzeko eta gauza asko eta onak egin behar tantoa sartzeko. Hauxe, gauza asko eta onak egin behar. Eta nola jokatzen duen, gainera horre defentsan dagoenean nahita bi pareta egiten du, ezker pareta baliatuz aurkariari, zabalera bidaltzen dio, nahita Aristegik, behartu egiten du Aranbarri eta bai, gauza on eta interesgarri asko ari da erakusten gaurkoan Oier Aristegi. Bueno, hortxe, ultrahoska bat, Mikel Aranbarrik laugarren tantoa ere egin du. 4-16, abantaila handia da. Bai, oin, bueno, inoz pa ez handia, buruz buruz, inoz pa ez handia. Holako gauza, bai da, zaila da. Ikusite partidu zelan doien, zelako diferentzietaten daben, velozidadin pelotiek. Bueno, hortxe da, sakea egiteko gertu, Mikel Aranbarri. Azkoitiarra, 18 urte. Bai, hartu du, gaztea oraindik, badu zer ikasi eta aurre egiteko aukera ere bai. Ezker txokoan utzi du, iritsi egin da Aristegi, ezker gantxoa orain, irekiz, Aranbarrik, boleaz, aurkaria behartuz, ezkerrez Aristegik eraman, erasoan bakarrik ez, defentsan ere ondo moldatzen da Aristegi, ea zer egiten duen Aranbarrik nahi duen egiteko aukera, txokoa zabalean barkatu, txapa gainean, bikaina, ezin eraman Aristegik, ondo jokatu du beste Mikela Aranbarrik, 5-16. Bai, hor bere terrenora eruten da, Aranbarrik eta zulo eta zabalera eta jokuen hasten dienien, dominetan dau, bai, beren jokuen, sartzen dan bestie peloti emoten da joko luzi egiten, hor, injerrien alde handixe du. Bai, eta ezkerra ondo, botera ondo dominatzen du, Aranbarrik horre txapa gainean, gaizto jartzen du. Eta oraingoan ere tanto amaitzeko balio izan dio, ondo Mikel Aranbarri. Hor da ba, sakea egiteko gertu, 5-16. Kontzentratu, frontisera begiratu eta badoa korrika txikian. Sake egin du be beti, sakea da, ona da, ezin jaso Aristegik, meritoa sakatzailearena da, 6-16. Bai, oso ondo saka dutza. Da, lehen be bai, ez, sake ona egin du lehen be, Aristegik, Ah, sake irrestute edo horma bitxak harrapaituena, tantu da, apuntetako moduko izan da. Bueno, ba, takadotxoa egin du, gutxienez, 4 eta hutseko partzela lortu du Aranbarrik eta pilotan sarri esaten da ez, galduarren bi digitoetara iristea garrantzitsua izaten dela ez? Bai, beti izaten da, zema eta tantu gehiago egin itxura bat emote tantea horrei, da partidu bai. Hortxe da, sakea egiteko gertu Aranbarri. Tanto onak jokatzen azken aldian. Sakea ona da, ezin eraman. Bueno, ba, bigarren sakea errenkadan, hau ere sake ona zen. Bai, hau ere sake ona. 7-16. Beti izaten du nik, ha. Entrega dute etxea jun barik, alegin egin je, nahiz de galdute jun, behintzat alegin egin je, jentile ba ikusi je, bueno, ez egin txentxok eta zein gutxi, ba, baten batek galdu bida dela eta alegin egin je, gauza ederra izaten da. Eta Aranbarri ez dago amore emateko, alegina egiten ari da. Ez, alegina egiten ari da. Apur bat ikusten ezin da, buru bat makur bai, oin apur bat errekuperu da. Bueno, ba, hortxe da, sakea egiteko gertu, Mikel Aranbarri. Ezkerrez gora, hirugarren sake errenkadan, hau eramateko modukoa zen, eta ondo sartu du ezker eskua Aristegi, baina ezin eraman, 8 eta 16. Goraitxe, goraitxe. Prisa larri eduki dugu, han berri atza deuz biltzeko. Oraindik goiz da, ez, urduri jartzeko. Berriko gorria daraman Aristegirentzat, edo? Badaezpada lehenbailehen sakea berreskuratzea komeni, ezta? Bai, ze buruz, bai, buelta handixek hartzen ditu. 8 eta 16, Zabalera, arra! Merezi izan du partida hau jarraitzea, tanto hau ikusteko, a ze sake egin duen zabaletik zabalera, bebetik hiruko marra, justu pasata, txapela kentzeko moduko jokaldia egin du, txapela kentzeko moduko sakea, bikaina, Aranbarriren 9. tantoa. Ba, bai, arriskatu zabalera, eh? Labur eta zabaleko errezien onduen. Perfektua izan da. Ba. Sake perfektua. 9 eta 16, 7 eta hutseko partziala. Ezkerrez orain, gora. Beste sake bat, oker ez banago, azken laurak, sakez, 10 eta 16. 10 eta 16. Zazpi tantu segi zen. Lehen, Aristegi egite zin daena indarraz dominautez ere, oin beste sakein da amaitu. Bueno. Zelan aldatzen dan partidu denbora gutxi. Ya lo creo. 16 eta 2, zegoen neurketa, 10 eta 16 orain. 8 eta hutseko partziala. Lortu du Mikel Aranbarrik. Azken laurak errenkadan sakez egindakoak. Sake onak, gehienak. Bueno, lau terdi barruan beti, generalin asko saketan da, eh? Hor da, arrestoan Aristegi, bolea sartuko da Aranbarri, erdi erdiko izan da, Aristegi txokoan luze, ezkerrez Zabalera Aranbarrik, Aristegik bildu, Aranbarri ezkerrez sartuko da, Zabalera, Aristegi behartuz, honek jaso, bolea sartuko da Aranbarri, abiadura eman gura dio orain, jokoari Aranbarrik, hortxe da, ezkerrez, txapa gainekoa, nola menperatzen duen jokaldi hori, bolea Aranbarri, tantu gogorra eta bikaina ari gara ikusten, ederto, bi parteen aldetik jokatutakoa, hortxe da, Aristegik orain bai dominatu egiten du, nahi duena egiteko aukera, bikaina Aranbarri defentsan, ezker paretean sartutako pilota eta ondoren ederra, Aristegik, kantxaren erdian hartu du pilota, Zepoan harrapatuta ezker paretean Aranbarri apur bat nekatuta ere bai, eta botera zabalera nahita botatako pilota izan da, pilotaka da, 17 eta 10, tantu bikaina jokatu dute biek eta oso ondo amaitutako izan da. Da, oso ondo jo eta azkenien, lan asko egin ja Aristegik, da zabalera, be, claro beste, partidun lehenengo tantu izan bat zen zetorko zan, bai, neki irten da, eta tanto luzi eta partidun, nekiaz, ba, presa hartute dute, ba, pe arrisku barik egin jau, zabalinen bere tantua. Tanto polita ikusi dugu, tanto polita ari gara ikusten, eh? Bai, bai. Detaile politak bien partetik. Bueno, Oier Aristegi, sakea egiteko gertu, 17 eta 10 ari da irabazten. Nafarrak sake egin, luzea, luzegia, luzegia, beraz, pasa, beste aukera bat izango du Aristegik, 17 eta 10, urduri jartzeko motiborik ez dauka oraingoz. Ondoño esalek ez dire, besti datorrenien beti egoten da arduretsu, eh. Tranquiltzi ez da ona izaten hor, eh. Bueno. Holako situazio. Ez, ez, lasaitu ezkero gero ordaintzeko arriskua egoten da eta. Hor da, sake egiteko gertu Aristegi, bigarren aukeran, hau motzagoa da, ezkerrez, Aranbarri botera jarriko da Aristegi, lauan, eskuinez, txokoan luze, botela azterrean, ondo Aranbarri, pilota atzeratuz, luze, luzeegi, 18 eta 10, dominatzera pasatzeko pilotaka da egin du, ondo gozatu du botela azterrean, baina luzeegi, 18 eta 10. Bai, botela azterrean, holan sartute, hala pasako da, neuk ez dut pentsatu, bai, frontixin beti gora eta bastante goizen jo dute. Ondo gozatu du. Bai, ondo. Bai. Bueno, 18 eta 10. Bueno, on ino, beste lehengo mogo tajada bat ingo alozkizo. Ba, partidu ez dut leke, bai, baina beste ventaja daunien. Bai, bai. Zortzi tantoko errenta handia da. Hor da Aristegi, bote eskuinez sartuko da orain, Aranbarri, erasora pasatzeko aukera, ezker gantxoa ona Aranbarrik, ondo jaso du Aristegik, Aranbarrik txokoan luze, ezkerrez, jaso Aristegik indarrean, Aranbarri, Aristegi bere lekuan orain ezkerrez sartuko da, txokoan utzi du, baina entregatu egin du Aranbarrik, txokoan, ezker paretan luze jokatzen ahalegindu da Aristegi, orain, ezkerrez, bi pareta behartu egin du Aranbarri, honek jaso, txokoan hilda geratu zaio, eta ezin horrek, gaizto. Jartzen dira pilota eraman gura duenarentzat eta horixe gertatu zaio Aristegiri hor ezker pareta ikututa, ba, erori egin da pilota. Aurrerako pelota zuen be zoze pasetzako ban, estrepesari ero ez dau ondo jo peloti eta ero bigarrenin, ba. Ezin hor, bai, pilotaren zain geratu da eta Ba, eskua sartu denerako, ba, jausi jako peloti, bera. Jausi eta ezin jaso, baina eutsi egin dio, Aranbarrik tantoan, eh? Bai, Aranbarrik ja oin jokatzeko du. Lehenengotan itxi hartu zan ala, bentaji hartu espadutza, partidu egongo zan. Bai, 9:00 aurreratu delako Aristegi, gero 16:02 ere bai, baina 8:00 partzela lortu du Aranbarrik eta une honetan 11:18. Hortxe da bebetik, Aranbarri ezkerrez ondo Aristegi, Aranbarri ezkerrez zabalera, baina entregatu Aristegi indarrean Aranbarrik ezin hor, ezkerrez, gurutzatzen ahalegindu da Aranbarri, baina gainera etorri zaio pilota, entregatu egin du eta erraz iritsi da Aristegi zabalera, indarra eman dio, ezker paretetik bizi atera da eta ezin jaso Aranbarrik, 19:11. Bai, gaizki kundu Aranbarri ezkerra idea, eta gero, ba, claro, Iñarkitxia, zabaldu du peloti, ba, altura handira, da errez, bestiei, Bai, entregatu egin du, entregatu egin du. Ama itxi eta, claro, bestiei gandi pelota zu, ba, gero beragu da honain. Hori da, erasora pasatzeko aukera izan du eta baitxa baliatu ere. 19:11, atxeden hartzen bi pilotariak. Hortxe ikusten dugu Aranbarri, platanoa janaz, Aristegi berriz, ba, bere laguntzailearen botilleroaren aginduak entzunez. Bueno, zortzi tantuko errenta dauka, baina arnasestuka ikusten dugu, eta horrek esan gura du, ba, bueno, lan egin behar izaten dela, ba, 22 iristeko, ez dagoela besterik. Nahiz eta markagailuan abantaila handia izan hasiera hasieratik. Markagailuen abantaila eduki arren, topera doiz jokatzen, hor ez dago, bentaji daute, inor errelajatu ez dago hor. Bueno, ba, hortxe da, 19:11. Momentuz Aristegi nagusi, gogoratu, gaur irabazten duenak, Egiguren azpeitiarra izango duela aurkari finalerdietan. Eta beste finalerdian, Iker Irribarria eta Zubizarreta, nor baino nor gehiago. Baina Egigurenen kontra jokatzeko gaur partida hori jokatu gura duenak 22 egin beharko ditu. Momentuz gertu Oier Aristegi dago 19:11 ari delako irabazten. Aranbarriren, Mikel Aranbarriren kontra. Hor da, sakean Aristegi, ezkerrez Aranbarri, ondo, pilotaren bila Aristegi, ezker gantxoa bikaina nola joan den, kantxaren erdi erdian aukerakoa zuen, baina gero bikain gurutzatu du, indarra emanez, ezin ezer egin Mikel Aranbarrik, 20:11. Ez, sakau ondo egin jau, da gero sakuen errestu aire junde ondo arriskatu zabalea berriz. Hori da, ondo jokatutako tantua izan da. 31, Lekarozko gaztea irabazten, gertu dauka, garaipena, biribiltzea falta zaio, orain arte egiten ari den lan ona. Ba, lan ona oso ona egiten da Aristegi, eh? Injertzut, seguru eta partidu ona jokatzen. Hortxe Bueno. sake altzetan da hitu fallo batzuk, baina ostantzin ondo. Bueno, oraintxe, sakez egin du 21garrena, sakea ona zen, ezkerrez sartzen ahalegindu da Aranbarri, baina ezin eraman, 21:11. Neurketa zienetik, 33 minutu oraintxe. 9:00, 16:02, 10:16, eta orain 21:11. Beti ere Oier Aristegi aurretik. Txaloak Lekarozko gaztearentzat ondo merezitakoak, lan bikaina egiten ari delako. Ezkerrez, jaso Aranbarrik, indarrean eskuinez, Aristegi, ondo, ezker sotamanoz, Aranbarri, botera jarriko da zabalean, Aristegi, botera Aranbarri txokoan, ezkerrez, Aristegi orain nahi duen egiteko aukera, ezker gantxoa bikain, gurutzatu du bere neurketa borobiltzeko, amaiera ezin hobea eman dio neurketari eta azkenerako 33 minutuko lehian, Enrique Oier Aristegik merezitako garaipena eskuratu du, 22:11 hartu du mendean Mikel Aranbarri. Bai, partidu serio jokatute eta gitxi arriskatute eta. Ondo joka dute, eh? Nik be uste dut, leloke dizak itxin jeta ze dizo joka dute inola. Tanto batzun bentaji mon balotza eta holako leloke diza bat ero bi, igulez sarritzen partiduk bestalda juten da buelti. A ber, zer dinuen, hor dator da. Bueno, ba, une batetik bestera hementxe izango dugu Oier Aristegi, lan bikaina egin da, garaipenarekin gustura, Oier, Gabon. Gabon, gabon. Bueno, 22-11, merezitako garaipena eskuratu duzu, ondo jokatu duzu eta gaurkoan gehiago izan zara. Ba, bueno, konten, irabazita, komodo aritu naiz, tarte batean kosten zait, bera mugitu nau, ta, baina bueno, bertzea konten. 9 eta huts aurreratu zara, pentsatzen dut horrek, bueno, ba, beti ere lasaitasuna emango zizula, ba, zure jokoa erakusteko, gero 16-2 ere bai, zortzi eta hutseko partzela lortu du Aranbarrik, 10-16 gerturatu da. Zer pentsatu duzu une horretan? Deus, ongi sakea restatzea, sakeakin min egin hau, sartu nau bastante sake, eta hoi, batez ere sakea ongi restatu eta gero abiadura eman. Abiadura eman diozu eta aparteko arriskurik hartu gabe, ba, dominatu egin duzu ia neurketa guztian zehar. Bai, bueno, eman diot, berai kosta egiten zaien pixkat, eta tarte baten ez diot hainbertze eman, eta orden ja aurrean hasten hasi da, eta bai, konten. Oier, finalerditan zaude, Egiguren izango duzu aurkari, ja hor lau onenen artean, gauza handia da Olazar txapelketan. Bai, a ber, Egiguren kontra, partidu zaila, eta a ber, maila ona ematen dugun. Zorionak. Eskerrik asko. Bueno, ba, hauexek, Oier, Aristegiren esanak, garaipen polita eskuratuta, ba, finalerditarako txartela eskuratu du, Egiguren izango du aurkari, gogoratu beste finalerdian, Zubizarreta eta Irribarria ariko dira nor baino nor gehiago, eta behin, Kaiolakoa ikusi ostean, ba, orain, binakakoaren berri emango dizuegu, dagoeneko beroketa ariketak egiten ari dira, eta bueno, ba, partida nagusikoak berotzen ari diren bitartean, guk atzera egingo dugu denporan, eta 2002ko finalen berri emango dizuegu. Gozatu, benetan ederrak izan ziren eta. Gogoratzen zara oraindik afizionatu mailan Zaldibarren jokatu zenuenean, ze moduzko burua daukazu gauza hauetarako? Bueno, buru txarra hauet egia esan, baino akordatzen naiz, ez? Oso berezi izaten zen urteko azkeneko unen, oker ez banau, eta lauterdiko, ba, partidua jokatu nun finala uste dut Ogaran kontra jokatu nula. Eta egia esan, oso torneo berezia, ez? Eta, bueno, pozten naiz, ba, hainbeste urte egin izana eta aurrea behitzeko eta animoakin, ez? Zuek figura zarete, baina afizionatuek behar dute horrelako plaza bat, edo horrelako plaza asko erakusteko bakoitzak zenbat jokatzen duen, ez? Bai, dudik gabe, afizionatu mailen oso importantea torneo berezi izatea eta pilotari gogoakin joatea, ez? Eta, ba, hola exijitzen da bate bai, ez? Ba, torneo, ba, politetan eta ilusioa sortuz. Oraindik norbaitek lana egiten duela, ume txikiekin gero zuek bezalako pilotariak egoteko. Bai, egia esan profesional mundutik aparte beste jende bat, ba, jende asko, ba, afizionatukin, ba, lan handia egiten ibiltzen dena, ba, egia esan, ba, asko eskertzen da, ez? Gu hor gaudenari ere bai, eta bueno, pilotari gaztek, etortzeko, bueno, ilusioakin eta gauzek, ongi inez, ez? Berriz ere bai, berriz ere bai. Berriz ere pasa. Luzeegi. 6-10. Altuna. Ezkerrez Mendizabalek, eutsi. Emon da, pelota jaia. Bai, eman bai, eman bai. Zabaldu orain. Eta hor traba pixkat egin dio Mendizabalek. Bai. Traba pixkat egin dio. Berantutxo arrankatu du Altunak. Ez dut uste propio egindakoa izan denik, propio hala beharrez egindakoa baizik, baina halaxe egin dio. Alde bada nahiago, arerioak egiten badu ere, bukatu behintzat. Eozkor jarrita ari dira pelotan. Bata jo, besteak ere bai. Nola amaituko ote zaigu tanto luze hau. Ene. Ei, gurutzatu du Mendizabalek. Ezin gurutzatu Mendizabalek. Aire orain. Mendizabalek tantoa bukatu dezake. Hamabikoa, eta ederki bukatu du hain tanto luzea izan dena. Bai, oso tanto luze eta gogorra, eta azkenean oso ondo amaitutu tantu, Horma biek eta, bueno, horrek apur bat tantu, dominio gorriako pelota zuen jau, Altunak aire hartute entrega gozanien, handik etorri bat tantu. 23. Atera du Mendizabalek. Agindu nahi. Altunak horrelakorik ez du desio. Baina berriro ere arriskuan dabil orain bota oso atzetik bota du. Mendizabalek airez, Zabalera eta kanpora. Zabalera eta kanpora kontrakantxara. Suertetik ez dabil, Ez. Altunak, Zorterik gabe dabil. Joko zuten pelota eta una utzik hortik dago partidua. Mendizabalen azken sakea, azken tantuaren bila amorraturik Berrobikoa. Altunak poste ingurura, ezkerrez zabaldu Mendizabalek. Altuna hanketara. Hori egiten du ondo Mendizabalek. Frontiz aprobetxatu eta tantoari lasaialdia eman. Altuna ez, eta amaitu da 22-13 Olazar txapelketan lauterdiko txapeldun da Aratz Mendizabal. 18, 19 urteko gaztetxuok txarto ibiltzen dira. Ederra esatu egin da. Erantzuna gainean da. Ondo Zalarrain. Gozatu gabe, baina hala ere atzera. Erauzkinek. Eta Zolarrainek maldizio eta guzti eramaterik ez. Ez. Ondo emon da, Eguzkitak, ondo moztu du zuloa, eta ezkerreko horman ez dakit apur bat gora urten edo, bea pentsatzen nahi, baino goratxo urten zala behintzat eta. Konpondu dira, konpondu beharreko arazotxoak. Eta gogoratu markagailua 7 tanturen aldea dela. 7-1. Eguzkitza, pelota bazterrera, txapa gainean moztuta, Hormabikoa hor. Josta. Ondo eraman du hala ere. Erauzkinek. Horri ez egindakoa, garbi ez egindakoa, baina irabazlearen zortea. Bai. Zolarrainen sakea. Eramaterik ez. Honen apur bat, makalunia hortxe da. Ostantzien euronera jokatuz gero. Ondo, Erauzkinek atzera. Sotamanoz erantzun dio Okiñenak. Berriro ere ze pilotaka da polita. Orain barruan utzi. Eta heldu arren, Zolarrainek eramaterik ez. Eta lehendabiziko eskerrez hartzen duena. Bai. Hauxe izanen da. Eguzkitzaren azkenengo sakea. Partidu honetan. Sake zitala eta amaitu da. 22-7, meritu osoz garaile Zaldibarren Eguzkitza eta Erauzkin menpean hartu dituzte. Hasieratik eta bukaera arte irudia eman dute gehiago zirela. Bai, hasieratik hasi di peloti velozidade gehiago emoten. Gero jo gehitxo egiten ezin dabe eta partidu oso eduki da dominatu. Partidu oso nondia, azule dominatu. Gure hanburgesak mimo handienarekin egiten ditugu. Kilometro zero okela onenarekin. Bertoko okela. Baina zuk zaporeagatik gogoratuko dituzu. Baserria kilometro zero hanburgesak. Ikusi gure aukerak webgunean. Eta orain Baserria kilometro zerorekin babestu zuhaitz bat. Gabon berriz ere pelotazale kontatu dugu Kaiolako partida eta orain binakako lehia kontatzeko gertu, ba hemen ere azken finalerditarako txartela egongo da jokoan, Aingeru de la Fuente eta Joseba Aldabe ariko dira alde batetik eta Beñat Senar eta Aratz Oliden bestetik. Enrique, ze traza hartzen diozu neurketari? Ba, nik trazie partidu bastante estu izango dala uste dut. Ze Senar da Oliden partidu bi oso onak ditua. Bai, horrek ez da izan gure dana zertzei, ze honek bestiok zerrendaburu on die, bueno, zerrendaburu zien Kanabal Aldabe. Ba, gero Kanabalek ezin izin dugu etorri, ba, sartu dugu De La Fuente, bai, ni apur bat De La Fuente eta Aldaben alde ikuste dut. Bai, partidu gogorra izango dala pentsa. Bueno, ba ikusiko du zer ematen duen neurketak, hortxe dira, gerriko urdinez ariko diren Senar eta Oliden pilota probatzen. Eta gorriak berriz zain. Gaurkoan ere erantzun ona pilotazaleak Olazar txapelketari eman diona, bai frontoian bertan eta baita streaming bidez. Eskerrik asko guztioi. Ba, kinielak ituen zeretik, kinielak 42% ingi gorrizen alde eta 48 urdin. Beraz, katedrarentzat pronostikoa ez dago garbi. Ez dago alde handirik. Badute Federik beti gora datozenekin, eh? Horre zerbait erakutsi dute. Bai, oin arte partidu onak ditu eta bestiek izen gehiago izen arren jendiek esperantzi badeko. Hemen kantxan erakutsi behar da, norberaren balioa, Enrique. Bai, hemen kantxan izenaz ez da, ez da. Hemen etorri jeinin bida. Bueno, ba hortxe, lehen sakea egiteko gertu. Gerriko urdinez, Beñat Senar, ataundar gaztea. Hortxe da, bai hartu. Eskuinez sakea esker paretetik ondo aterako zaio Aldaberi, ezkerrez ondo errestoan, botera jarriko da Oliden. Pilota atzeratu, ezkerrez Aldabe, botera orain Senar, ezkerrez indarrean, hortxe kantxaren erdian zain De La Fuente, orain aukera erasora pasatzeko De La Fuente berak, ezker sotabanoz pilota atzeratu du Senarrek, zazpi eta erdian Aldabe, ezkerrez pilota pasatzen utzi du, keinua egin du Senarrek, Olidenek ez du behar den moduan gozatu, atzetik aurrera egin da ondo Aldabe, ezkerrez Senar, zabaletik orain Oliden, lauan ezkerrez zabalera, Senarrek ondo kantxa kubrituz Aldabe, ezkerrez orain De La Fuente, zabaletik behartuta, baina ondo Senar defentsan, gero boleaz sartu da De La Fuente, eta hor laugarren kuadroan ezker paretan sartu egin zaio Aratz Olideni, ezin eraman lehen tantoa gorri, lehen tantoa Oliden, De La Fuentek lortu du boleaz, 1-0. Bai, ondo eska dut, onda Oliden, epa, claro, joteko zazein bastartu jako eta ezin erun. Suerte txarra bauki du. Bueno, hortxe da Aingeru De La Fuente, Eugiko gaztea sakea egiteko gertu, berak egin du, orain arteko tantu bakarra, eskuinez boleaz, eta orain neurketako lehen sakea egiteko aukera izango du. Hor da De La Fuente. Eskuinez, pilota atzeratuz, errestoan Oliden, ondo jaso du, pilotaren bila De La Fuente, ez du behar den moduan gurutzatu bere ezker gantxoa eta dominatzera pasatzeko aukera Senarrek, behartu egin du Aldabe, honek ondo eraman du, hiru eta erdian atzera Senarrek, zortzian zain Aldabe, eskuinez, pilotaren bila Senar pasatzen utzi du, Oliden, geratu egin zaio apur bat pilota, labur geratu zaio, baina ondo moldatu da, Aldabe, pilota atzeratuz Oliden, zazpi eta erditik eraman, pilotaren bila De La Fuente, baina pasatzen utzi du, ez du behar den moduan gozatu Aldabek, zazpitik Oliden, Aldabe orain, sei eta erdian, pilota atzeratu uran, ondo gozatu du, zortzian, Oliden, pilotaren bila doa De La Fuente, pasatzen utzi du, sartu egin zaio Aldaberi, nahikoa egin du, botera Senar, pilota atzean jarriz,. 9tik eraman Aldabek, nahiko egin du, ea Senarrek zer egiten duen txokoan, bikain! Nola joan den pilotaren bila aukerakoa zuen, zabalera joan da De la Fuente eta txokoan utzi du goxo-goxo Beñat Senarrek pilota, bana markagailuan Enrique tantu polita. Bai, lehenengo pelota ederra jo dau, eta gero engainau egin jau De la Fuente, zabalera plantie ipini, zulora jo, eta larrei arrezko barik eta ondo, tanto Hori da, aurkariari gorputzarekin erakutsi dio, ba, zabalera botatzeko asmoa zuela, baina gero, txak, iritziz aldatu eta txokoan hilda utzi du eta bikain amaitu du tantoa Beñat Senarrek. Ezkerrez errestoan Aldabe, pilotaren bila Senar pasatzen utzi du Oliden, gozatzeko modukoa da, bizkarra erakusteko modukoa, pilota zortzi t'erdian, Aldabek eraman, ea Senarrek zer egiten duen, ezkerrez botera zabalean, behartuta baina eraman De la Fuentek, Olidenentzat gozatzeko aukera ez du behar den moduan atzeratu, eskuinez Aldabe, ea zer egiten duen Senarrek, eskuin sotamanoz, kanpora, horre dominatzera pasatzea gura zuen, ondo sartu da, baina ihes egin dio pilotak 2-1. Atzelariei lagundu, eta berak dominak pentsa du epe, eta nik sotamano sartute, bai, ez dut ontzin piloti eskapa. Bueno, hortxe, 2-1koa egin du bikote gorriak, berriz ere, sakearen jabe, Aingeru de la Fuente eta Joseba Aldabe, Eugiko eta Igantziko pilotariak. De la Fuente, sakera, behebetik egindako sakea da Olidenek, ezin erraztuan, hauek behebetik datozenak, indarrean datozenak kontrolatzea zaila izaten da. Ondo sartuta eskua, bai. Errez bai, gora eixe. Gora, bai. Ihes egin dio. Ez dira errezak izaten, honek indarrean datozenak kontrolatzea. Ez, velocidadea ekartzen da pelota. Hori da. Ehuntzin bizako horri golpi bota ezkero peligroso izaten da. Bueno, ba, hortxe, 3-1, bi tantuko errentak gorrientzat. Sakera de la Fuente. Eskuinez behebetik hau ere, oraingo ere, ondo errestoan, Oliden. Aldabe, eskuinez, zortzitik, Oliden pilotaren bila, De la Fuente txokoan utzi du, Igerri egin dio Senarrek eta pilota atzeratu egin du, eskuin sotamanoz Aldabe, hor da Oliden, ia zazpitik pilota atzeratu, Aldabe, sei terditik, eskuinez, sei terdian Oliden, oriotarrak, ondo gozatu du, zazpitik, Aldabek, pilotaren bila doa Senar, pasatzen utzi behar, eta ondo moldatu da horre Oliden, eskatu egin dio gainera, eskuin sotamanoz, Senarrek pilota atzeratu, ondo gozatutakoa, zazpi terdian sartu egin zaio ezker paretean Aldaberi pilotaren bila Senar, ezker gantxoa ona da, zabalean zain De la Fuente ondo defentsan, ea zer egiten duen Olidenek pilota atzeratu, ondo bere lekuan Aldabe, eskuinez, hor aukera ona izan du Senarrek tantoa amaitzeko, ezker gantxoa ere ona izan da, baina De la Fuente zain zeukan kontrakantxan eta jaso egin du. Oliden, ea zer egiten duen De la Fuentek ezker gantxoa, ondo hor Senar, pilota atzeratu, zazpitik Aldabe, pilotaren bila Senar, baina ezker paretetik atera egin zaio eta atzelariari utzi dio boleaz, De la Fuente txokoan, aurkaria behartu guran, txokotik txokora Senarrek bikain kantxa kubrituz eta gerria sartu eta pilota atzean jarri du Aldabek, pilotaren bila orain, De la Fuente, baina Olidenen, pilotaka bikaina izan da, buena egitarekin konformatu ez eta kendu egin du, orain bai aukera du De la Fuentek, ezker gantxoa behebetik egindakoa bikaina izan da, 4-1, Enrique. Da, tanto ondo jokatuta, eh? Bai. Tanto ederra. Lehenengo Senar da haurek dominetan, da gero, Aldabe hasi da peloti joten atzera, eta atzien Aldabe domine du, da ezkerra die De la Fuentek amaitu, lehenengo ondo jokatu eta gero ondo amaitu. Bai, eta azken errematea ere ez zen samurra hor, behebetik sartu da, eta horrelakoetan, ihes egiteko aukera ere egoten da, eta ez, ondo markatu du, eta ondo amaitutako tantua izan da. Leku honi sartu, egin ja pitxerrin inguruen da hortik, Errazagoa da, ez da? Aukera gehiago. Pitxerritzen sartu, edo hiru sartu. Aldea dago. Alde handia dago. Hortxe da, sakea egiteko gertu, Aingeru de la Fuente, behebetik hau ere, ezkerrez ondo Oliden, botera jarriko da de la Fuente, txokoan luze, ezkerrez de la Fuente bildu, Aldabe, bost erditik pilota atzeratuz, zortzi eta erdian, ondo. Hara Atzoliden, Aldabek ez du behar den moduan gozatu, eskuin sotamanoz Senar, ihes egin dio Zabalera, baina barruan, ezker gantxoa orain Senarrek, zabalean De La Fuente, pilota atzeratu. Ezkerrez Oliden, De La Fuente pasatzen utzi du, Aldaberentzat aukera ona, pilota eskuinez, 8 eta erdian jarri du, ezkerrez Oliden, ondo. Beste aukera on bat Aldaberentzat, ezker paretaren bila, nola bilatzen duen ezker pareta Aldabek. Hor da orain, txokoan utzi du De La Fuentek, iherri egin dio Senarrek, pilota atzeratu eta lanak Aldaberentzat, ondo ezkerrez. Ea zer egiten duen Olidenek, dominatzera pasatzeko aukera zuen, ez du behar den moduan gozatu. Bostean, Aldabe, orain zazpitik moldatu beharko da, apur bat sartu egin zaio, tantu gogorra, Enrique. Bai, partidu gogorra, segi. Ezker gantxoa De La Fuente, zabalean zain Senar, pilota atzeratu du, bolea ze sartuko da, De La Fuente ezkerrez, orain, Oliden, ondo, zabaletik, zazpitik Aldabe, ea zer egiten duen Olidenek. Emoten, Oliden. Ematen, bai, dominatzen orain aurkariari bizkarra erakusten. Senarra pasatzen utzi du, seitik, sartu egin zaio apur bat Olideni, De La Fuente erasora pasatzeko aukera, ezker gantxoa indarrean. Botela azterrean orain, De La Fuente, ezker gantxoa Senarrek kontrarasoan, zabaletik bildu Olidenek, eskuinez, atzeratu gura Senarrek, ondo orain sotamanos bikain, Aldabe ezkerrez, ondo Oliden, ze tanto ari garen ikusten, landutakoa gogorra eta borrokatua. Ezkerrez Senarrek eraman bitardian, zabaleratu ireki egin du. De La Fuentek ondo Senar defentsan, lau pilotariak bikain ari dira. Ihes egin dio hor, ihes egin dio azkenerako Olideni, apur bat behartuta iritsi da Zabalera eta uste dut ematera joan dela, baina ez du gerria, gorputza behar den moduan sartu, 5-1. Ez, ematera juntate eskapa hitzat, da justo txapi edo. Justuen, eh? Eize dudak, izena, baina. Zentimetro bat gologoa jo lau. Tanto, tanto. Baina zentimetro bat bera jo du eta falta. Jo du eta falta. Da 5-1. 5-1, De La Fuente eta Aldabe irabazten, bai, tantoak gogorra dira, baina ia beti gorri. Beti gorri. Galdu gitxio gorrizek. Bai. Sarritan esaten dana, galdu ez dala aiki bakarrik, egin gero galdu ez. Hori da. Ba, gorrizek galdu egiten dabe gitxio. Sakea egiteko gertu. Amaitu De La Fuentek polita egiten dabil, eh? Ba, De La Fuente, dana dabiz pelotan ondo. Hor da, sakean De La Fuente ezkerrez Oliden, barruan, justu, baina barruan. Pilota errotuz orain, eta eurrean Aldabe ezkerrez Oliden, pilotaren bila, hor De La Fuente ez du ondo neurtu, azkenean, Aldaberi utzi behar, bolea Senar, bikoterei lagundua, txokoan utzi du, bigarrenean, jaso du Senarrek, bikain orain, ikusi du oso atzean zegoela Senar, pilotaren bila joan da eta txokoan hilda utzi du Senarrek, ikusita, urdinen aurrelaria oso atzeratuta zegoela, eta horri eskerrak seigarren tantoa, 6-1. Bai, 6-1, hemen tanteuen alde handi jartzen. Nola ikusi duen jokaldia De La Fuentek, ikusi du Senar, baina ia bosgarren kuadroan zegoela, pilotaren bila joan da, txokoan utzi du, apur bat atera egin zaio, baina nahiz eta bere burua lurrera bota duen, Beñat, Senarrek, ez du izan, jasotzeko aukerarik, eta horren bestez, seigarren tantoa eta lehen, atsedena neurketa honetan 6-1 aurreratu da bikote gorria, Enrique. Bai, ikusten die, bueno, dana dabiz ondo jokatzen, eh? Oliden ondo jokatzen dabil, baina atzien be apur bat domino egiten dabe gorrizek. Da aurrin amaitu be, inter gitxitxi hau, amaitu be hobeto De La Fuentek. Da, alde biztan gehitxo izen ezkero, Partidua bez aldera jote zaila ikusten dut. Bai, Joseba Aldabe ez da gorputz handiko pilotaria, baina eskuinez gozatu egiten du eta dominatzen ari da neurketa hasiera honetan. Bueno, 6-1. Hori bai, oraindik ere mundua geratzen da hemen, eh? Hemen, lanean jarraitu behar da eta nik uste dut, urdinak lanerako daudela. Eta hala behar du gainera, final erditarako txartela dagoelako jokoan, Enrique, hilaren 15ean gaurko irabazleak Mata eta Iruritaren kontra ariko dira. Bai, ja, lehendabiziko partidua emakumeen semifinala. Bueno, eta ondoren, hilaren 22an, Igoa eta Ugartemendia Muruaren eta Eskuzaren kontra. Bai, bai. Partida bi benetan ederra, zein baino zein ederragoa. Bai. Horre, Favoritoi ni neuk ez dut ikusten. Horren lauretan, kineli egin leike, a ber zeinek sartzen da. Egongo da kiniela, a ber, katedra zer esaten duen partida horietan. Bien bitartean, lehian jarraitzen dute, hemen lau pilotariek, azkena sakez egin du, De la Fuente gorriez egin dio gora. Holideni 7-1. Bueno, eramateko moduko sakea zen. Bai. Baina ez da posible izan. Aingeru de la Fuente. Hor da, ba, sakea egiteko gertu. Eskuinez, ihes egin dio pilotak, kasu honetan. Senarri. Bai, hor sotamano sartzen ahalegindu da, pixkat behartuta sartu da. Bai, betxun hartu behin jut, eskapa Isabel pelotiek. 8-1, azken bi tantoak sakez. Oparitxoak, biak ala biak eramateko modukoak zirelako. Bai, eramateko modukoak. Bueno. Ba, horrek apunta egiten die, horrek bestiek apunta egiten du, eta beste, eurek galdu ez, da gero, tantu gein ja bestinak apuntau, galtzaituena, ba, aurrera. Bai, tiki, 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 euren bidea egiten, ezta? Bai. Pixkanaka, pixkanaka. Bueno, errestuan Oliden, Aldabe, lautik pilota atzeratuz, bolea sartuko da, Senar, Aldabe hor, zuloa tapatuz, txoko zulo, txolo, txulo, zuloko, txokoko zuloa tapatuz. Ea zer egiten duen orain, Senarrek, ezkerrez, zabaleratu, De La Fuentek, moztu, lauan, Senar, pilotaren bila De La Fuente, arra, lehenengo txokoan moztu, laugarren kuadroan, eraman egin du Senarrek, baina kantxaren erdian ezkerrez sartu da, beti esaten dugu kantxaren erdian ezkerrez, sartuta, ezker gantxoa egin da, ba, arriskua dagoela, kanpora joan ihes egiteko, baina kasu honetan motz motzean txapa gainean ondo bihurritu du. Bai. De La Fuentek 9-1. Oso ondo De La Fuente. Ba, tantu du, lehenengo zuluen luze moztu, da gero ez da ben ganetik pasau zabalera, ezker gantzua. Bai. Hortxe da, sakean, De La Fuente, eskuin sotamano Senar. Ondo errestuan orain, Aldabe pilota atzeratuz, 9an zain Oliden, ezkerrez sartuko da. Hor da, eskuinez orain, Aldabe, moztu egin du, biena tartera ondo defentsan, Oliden, ezker gantxoa bikaina De La Fuentek ondo defentsan, Senar, ezkerrez Aldabek atzeratu, 8an Oliden, atzelarien arteko lehia orain, 6tik, Aldabe, eskuinez Oliden, aire sartu da De La Fuente, botera Senar, bi pareta efektuarekin, erra! Ezustean, harrapatu du hor, Senarrek, De La Fuente abiatu denerako, baina nekeza zuen, iritsi da, baina oso behartuta, bigarren tantoa urdinentzat. Oso behartuta eta zintuen, ganera junta. Bai, hor leku gutxi zuen da ondo baliatu du Senarrek bere aukera. Efektu emotza eta ondo. Hori da, hor, preso. Bai, preso hartu du eta gero. Bi pareta egin du eta pelotia. Bai, ez du aparte izan, eramatea, baina pilota jo bai, baina ezin jaso. Ezin jaso. 2-9. Oraindik ere abantaila polita dute De La Fuentek eta Aldabek, baina sakerako gertu Beñat Senar. Ataundarra. Zubizarreta, Albizu, Senar, Ataunen ere, baten batek ondo egiten duela lan frontoiaren bueltan. Enrique. Bai, ekipo ona dela, Ataunen, ekipo handia dago pelota jokatzen dena. Bueno, hortxe da, pilota atzeratuz, De La Fuente, orain behartuta bera, ea Senarrek zer egiten duen, botera jarriko da laugarren kuadroan, eskuinez pilota atzeratu, Aldabe behartuko du, ezkerrez, jaso egin du, ea Senarrek Aldabe behartuz, orain botera jarri beharko da, zortzitik jaso ondo defentsan. Senar, ezker gantxoa, ederra, motz-motzean egindakoa, jaso egin du De La Fuente, gero boleaz, entregatu egin du Senarrek eta Aldaberentzat aukera, pilota atzeratu egin du, bederatzi eta erditik, Olidenek jaso, De La Fuenterentzat aukera, honek ere ez du gozatu, erdi-erdikoa, Senarrek, jaso, ezkerrez Aldabe, nahiko tanto aldrebesa ari gara ikusten orain. Eskuinez Oliden, ezker paretaren bila, seitik, Aldabe, ondo moldatu da hor. Ezkerrez Oliden, lan serioa egiten, Aldabe. Ondo jokatzen ari da. Bai, Aldabe oso ondo dago. Hor da Aldabe, bera, bostetik, pilota atzeratuz eskuin sotamanoz, Senar. Eskuin sotamano zera berean, Aldabe beste sotamano bat, Senarre kasu honetan. Pilota zortzian jarri du. Eskuinez, ea Senarre zer egiten duena, txokan luze ezkerrez. Ezkerrez pilota atzeratu duena. De la Fuente eskuinez Oliden, dominatzera pasatzeko aukerarekin zortzitik Aldabe. Ea zer egiten duen Senarre pilotaren bila, txokoan utzi du, ona da. Ezin jaso, ona zen Senarren ahalegina, hor, ezkerrez, txokoan goxo-goxo utzi du, abiatu da De la Fuente, baina ez da iritsi, 3 eta 9. Bai, oingo tantu gogorra, ez? Sotamanuekin ja zerien horre domineu da tantu, eta gero Senarrek zabalerako engainaute zulun oso ondo itxite pelotia. Bueno, ba, hortxe, tantoa, hirugarren tantoa, ona izan da. 3 eta 9, Beñat Senarren tantoa. Azken hau. Hor da ataundarra, beste sake baten bila, azken bi tantoak urdin. Beñat! Eskuinez errestuan Aldabe. Gora, ez, barruan da. Oliden, bost erditik, pilota ondo gozatuz, atzeratuz, bederatzean Aldabe. Eskuinez. Ezkerrez jarriko da orain Oliden. Aldaberentzat dominatzera pasatzeko aukera, eskuinez aire sartuko da, ez, azkenako pasatzen utzi du Senarrek, Olidenek eskuinez pilota atzeratu, ezker paretean, ezkerrez. Aldabe, berriz ere Aldabe, ea zer egiten duen Senarrek, ezker gantxoa indarrean, ezkerrez sartu da De la Fuente, orain Olidenek, hor Hori ez da ezin, galtzeko peloti, ja, eurek dominetako eta tantu dominetako pelota zuki dut, eta bera galdu. Bai, horrek gerria sartzerakoan da, ez da pilotara ondo jarri, Bai, eta ihes egin dio pilotak. Torpetxo juntu jun da, ez da jarri ondo eta bai, horrek aukerok, galdu, da gero besteik apuntau, hori alde handia da. Bai. Bueno, atzelari batzuei kostatzen zaie hor, aurreko kuadroetan eta gerria sartzea eta ez da beti samurra izaten, profesionaletan ere ikusten dugu, Bai, hemen baino ofizio gehiago eta pelotari gehiago izen arren, bestelako pa ez da. Bueno, ba, hortxe da, beste sake baten bila, Aingeru de la Fuente 10 eta 3. Ezker paretetik ondo atera zaio Olideni, ezkerrez, ondo bildu du. Aldabe bostean, pilota atzeratuz, eskuinen sartuko da bederatzigarren kuadrotik, Oliden, botera, De la Fuente ezkerrez, airez, Senar, eskuinez bildu De la Fuente, pasatzen utzi du Senarrek, ez du gozatu Olidenek, eskuin sotamanoz pilota atzeratu De la Fuentek, Olidenek eskuinez, ea zer egiten duen Aldabe, bosgarren kuadrotik, pilota atzeratu, zortzi eta erdian, Oliden, ezkerrez Aldabe, zazpian Oliden, Aldabe orain, ea zer egiten duen Olidenek, dominatzera pasatzeko aukera ez du behar den moduan gozatu. Aldabe hobeto gozatu du ezker paretaren bila, Senar sartu da. Bai, leitzer zen ezkerra sartu lagunei laguntzeko bien, bai, ostantzin ez ez. Hor da Senar, moztu egin du, ona da, ona da! Ezin jaso, hor eskua sartu bai, baina azkenean kontrakantxara zein ondo moztu duen orain, zirrista bikaina benetan Beñat Senarre, txapagaineko ederra, ezin jaso, ezin eraman Aingeru de la Fuentek, 4 eta 10. Bueno, hasi di apur bat bizitzen, urdinek, eh? Lehenengotan, kostazak, arranketi, bai, bueno, pelota nahi nituen da, bai, beti tantu bestaldera. Behin hasi di apur bat, jokun gehitxoa sartzen. Bai, orain, tantoak, alde batera zein bestera erortzen dira, Hasieran ez bezala. 4 eta 10. Senarra eta Olidenek 4, De la Fuentek eta Aldabek 10. Senarrentzat aukera, pasatzen utzi du Olidenek, nahi duen egiteko aukera, pilota atzeratu, aire sartuko da. Bolea Aldabe ondo, ezkerrez Oliden ondo osatu du oraingoan ezkerkada ederra, zabaletik Aldabe ere ondo. Pilotaren bila, txokoan utzi du Senarrek, jaso egin du De la Fuentek, Senarrek pasatzen utzi, Olidenek atzeratu. Zazpitik eraman, Aldabe pilotaren bila. Senar behartu egin du De la Fuente, eskuin sotamano Senarrek atzeratu, aire sartuko da Aldabe, dominatzen ari dira urdinak. Oliden, pilotaka da ona, bederatzitik Aldabe. Gora, gora, bai, bai, tantoa dominatzen urdinak eta gorriak behartuta azkeneran. Kale, 5:10. Bai, kentziaren eta kentziaren gora eta gora, bai, goizen be larrei altza euzkero. Ba, beti dago, bara gora jotia, aile guzin llegatzi bino, eh? Bai, hori ere egia da, baina behartuta zaudenean, ba, kale egiteko arrisku handiagoa egoten da. Bai, partidua apur apur bat aldatu egin da. Lehenengotan dana alde batera. Dana alde batera, bai, gero hain apur batek gehitxo aldatu da. Bai. Orain parekatu egin da eta urdinak ere ba, jokatzeko daudela erakusten ari dira. Eta hori albiste ona da guretzat, Enrique, guk ikuskizuna nahi dugulako. Ba, guk ikuskizuna eta fronto bat urdin ape bai. Da, jotu beti deuzen ape hori gure da. Bueno, hortxe da, sakean Beñat Senar, eskuinez Aldabe, Bildu Senar pilotaren bila, zer egiten duen, Oliden utzi dio. Ez du honek gozatu, pilota orain atzeratu De La Fuente, Oliden lanak, zazpitik jaso nahiko egin du, De La Fuente txokoan utzi du, Igerri egin dio Senarrek, pilota atzeratu eta Aldaberentzat lanak orain zazpitik jaso, eta kendu pilota arrotuz, Oliden ezkerrez, Aldabe eskuinez zazpitik, pilotaren bila eskuine, Sotamanoz atzeratuz Senar, zazpian Oliden, pilotaren bila doa De La Fuente, erasora pasatzeko asmoarekin eskuinez Aldabe. Ezkerrez eraman du, orain moztu egin du. Ondo moztutako Aldabek hor. Ematera joango zelakoan moztu egin du indarrean gainera, ezker paretean sartu egin zaio Senarri eta ezin jaso. 11:05, tantu ona jokatu du Aldabek. Ondo moztu dute, ondo Aldabek, eh? Da atzera jota be minengoan, be moztute be. Haixe. Bai, Joseba Aldabe partida serio ari da jokatzen. Galdu gutxi. Eta Dana da biz partidu ze ditu jokatzen. Ontxe galdu egiten dabela asko gitxiegu gorrizek. Da hin be kasi gorrizek gehiago. Baina azkenengo tantuetan Aldabe be, ero Senar be sartzen da jokun da. Apur bat aldatu da tantua. 11:05. Errestoan, nahiko behartuta, baina ondo moldatu da Senar, eskuinez Aldabe, eskuin sotamano ona, bikaina Senarrek, behartu egin du Aldabe, zortzitik, jaso egin du Aldabek, botera Senar, ea zer egiten duen bederatzitik, Aldabek eraman, aurrera egin du, Senar txokoan utzi du, Igerri egin dio De La Fuentek, pilota atzeratu, hor da orain ezkerrez, Oliden, ea zer egiten duen, Aldabek pilota atzeratu, Oliden eskuinez, ihes egindakoa, baina barruan, Bildu Aldabek, ezkerrez Oliden. Zazpitik Aldabe, ezkerrez Senar, ea zer egiten duen Senarrek, utzi egin dio orain Olideni, ezkerrez pilota Txapara. Txapara, hor ezkerrez entregatu egin du Olidenek, pilotaren bila joan da De La Fuente ondo joan da eta erasora pasatzeko aukera zuen, baina bere ezker gantxoa zuzen zuzenean txapara. Ez dakit hots handia atara duen, baina bai, pelotak, beste txapi izan da. Bai. Da, ez dute izten jokun sartzen urdinek gorritxo, oin, ja, oin, ZP, ZNRP, ezkerrei, hiru kuadru ere eta atzera eta daude De La Fuente be, eta handik ondoketzen ez botza gero atza beste gantxu bat eta ez dutze izten, euren joko kalasi egiten ez dutze izten. Bai, aldatu egin da neurketa, eh? Bueno, ez dakit aldatu den, baina bai, lehen ere parekatua zen, baina norabide bakarrean, tantoak eta orain ja beste traza bat hartu du partidak. Aldabe, eskuinez. 6:11. Oraindik ere bost tantuko errenta De La Fuentek eta Aldabek. Hor da Senar, ezkerrez. Aldabek ez du gozatu, Senar botera jarriko da, pilota atzeratu, Aldabe, zazpi eta erdian. Pilotaren bila Senar, pasatzen utzi du Oliden, eskuinez, pilota atzeratuz. 8an, Aldabe, berriz ere Oliden, aurkariari bizkarra erakutsiz, tantu honetan. Aldabe, Olidenentzat aukera ona. 7an Aldabe, pilotaren bila doa Senar, ezin sartu, ezkerrez, Oliden, zazpitik Aldabe, pilota arrotuz, eskuin sotamano ona Senarrek, 7an Aldabe, Senarrek pasatzen utzi du, Oliden, eskuinez, 7an Aldabe pilotaren bila doa. Senar indarrean behartu egin du De La Fuente, beste aukera bat pasatzen utzi du, keinu egin du. Bikain Oliden pilota atzeratuz, aire sartuko da. Aldabe entregatu egin du, Olidenentzat beste aukera on bat, ez du behar den moduan gozatu, hala ere behartu egin ditu aurkariak. Ondo Aldabe, ezkerrez sartuko da Oliden, ondo pilota atzeratuz. Zazpitik Aldabek behartu dominatzen berriz ere urdinak. Enrique? Ba, ja, ez dutze izten, oin, lehengo joku egiten ez dutze izten, gorriz hau. Aldatu in, apur bat partidu ointxe. Ara. Hortxe gehitxu afalditan da. Partida ez, tanto guztia dominatu ostean, ezker paretean, bosgarren kuadroan sartu egin zaio Olideni, ezin jaso, 12-6, horrelako tantoek mina ematen dute. Bai, hor erutera bakarrik ez dau sartuko, bezu eta horretan, ezkerreko eskue beti gora sartu bida horman da erutera jun, ez, emotera beti. Bai, eta amorratuta, Senar, ba, ikusten ari delako, lan ona egiten ari dela, tanto askotan dominatu egiten dutela, baina gero amaitza kosta egiten ari zaiela. Hori da pa ez dana, gazte mailetik afatzin eta lehenengo mailara pasaute be asko hiertotzen, sarriten honek gaztetxuok eta asko, sufritzen da gana, ez, gazte mailan da 3-4 pelota jo, da tantu egiten da. Da gero afetzin hau lehenengo mailan da pelota mordu jo bi dabenien, orduan esku gehiago mintzen da eta gehiago sufridu bihar da beste gauza bat. Da ez da gauza bat, da profesionala etapa ez dan danin gehiago. Hori da, prozesu bat da, ez? Azkenean, bai, prozesu bat da. Zenbat eta gorago, orduan eta zailagoa da, nabarmentzea eta prestatu egin behar da, gogortu egin behar da. Bai, ja horre juvenil mailan da dabizen ganera da klub bat bestien kontra eta, ba, klub batekuek, pelota injertzu deko nien, bi peloti bizizetaten da, be, da saki eta tanto eta pelota bat ero bite, tanto eta jo, zema jokatzen da honeko nik, ja, bai, ja gero etortzen di beste batzuk buena egiten dabenak, edo beste joten dabenak, dan agertzen di buruko minek. Gehiago sufridu behar da gero esku, minu erreza hau, eta buruko minek ana agertzen dira. Bueno, atseden hartu dute lau pilotariek, 12-6. Azken tantoa ere, gorri, De La Fuentek eta Aldabek lortu dute, egin dute. Bueno, ba, partida egon da, bana. Gerora, 9-1 aurreratu da bikote urdina, baina 10-5 gerturatu da bikote urdina, gorriengandik bost tantura gerturatu dira, orain 12-6. Hasierako aldea mantentzen ari dira, alegia horrek txe ematen die abantailatxoa. Hasieran hartu da aldi eta hasieran hartzen dan errentak, gero partidu asko laguntzen du irabazten. Ezkerrez errestuan ondo, Oliden, ezker gantxoa indarrean, De La Fuentek ondo defentsan Senar, eskuinez Aldabek pilota atzeratu, ezker sotamanos nahiko egin du Olidenek, botera jarriko da De La Fuente, behartu egin du Oliden, mucho, ez, azkenean, kontragantxara, baina oso behartuta, zortzigarren kuadroan, ezkerrez, ondo sartu da, baina ez da nahikoa izan. Oingun erutera jun da, oingun ondo sartu esku, baina zabaldu egin jau gehiago, larrei. Bai, nahikoa egin du Olidenek kasu honetan, ba, De La Fuentek gaizto jarri diolako eramateko aukera hori eta azkenerako, ba, ezin eraman, 13-6. Aingeru De La Fuente, sake egiteko gertu. Ezkerrez, barruan, Olidenek, hortxe da, lauterdian, Aldabe. Zazpiterdian, Oliden ezker gantxoa, De La Fuente bi pareta kontrarasoan, Senarrek orain ezkerrez, De La Fuente behartu, Senar pilotaren bila ezker gantxoa, hortxe zain zegoen, De La Fuente pilota atzeratu egin du, oldarkor, hor, erasokor, Senar tantoaren bila, baina ezin amaitu. Hor da Senar, eskuinez pilota atzeratuz. 7:30, Aldabe pilotaren bila ezkerrez, sartu da orain Senar, baina igerri egin dio. De La Fuentek, Aldabe, zazpitik, eskuinez, Olidenentzat aukera ona, seitik, eskuinez eta baztertu gainera, ezkerrez Aldabek, jaso, botera jarriko da Senar, pilota atzeratu egin du, 7:30 ezkerrez Aldabe, Oliden, Oriotarrak pilota bildu, ezkerrez gurutzatu uran, Senar, ez du behar den moduan gurutzatu, kontrarasoan,. De La Fuente orain zabaletik Aldabe, ea zer egiten duen Senarrek, ezker hantxoa ona da, zabalean De La Fuente defentsan, pelota atzeratu, lanak Olidenentzat, jaso egin du orain aukera De La Fuentek eta nola bihurritu duen zaila zen benetan, bebetik egin duelako errematea bigarren kuadroa, baina nola ireki duen, ez dio aukerarik eman Beñat Senarri, 14-6. Bai, bai, oin be, aukeri harrapu da nire neurri no aprobetxeu, eh. Hortan alde itzela dugu, De La Fuentek eta aurrera jokatzen dabe, teknika gehiagoaz, oin Senar jaso honi egin dugu, eh. Bai. Kriston pelotazuk eta kortada bizi jokatzen du pelota, bai. Pelota handixe jota, velozidade handixe emoten pelotiek. 14-6koak alde handia erakusten du, nik uste dut kantxan horrenbesteko aldea ez garela ikusten ari ba. Bai, hori lehenengotan jaben, 9 tantuko takariei horrek partidu guztien eman dugu. Oliden, ondo errestoan, Aldabe. 14-6, De La Fuente eta Aldabe irabazten. Ezkerrez Oliden, pilotaren bila De La Fuente ez pasatzen utzi du, Aldabe dominatzera pasatzeko aukera, pilotaka da ona, zortzitik ezkerrez Oliden, pilotaren bila De La Fuente, tantoa amaitzeko aukera zuen, ez da sartu, sartzeko modukoa zirudien, baina ez da ausartu. Hor da Aldabe, seitik, geratu egin zaio pilota apur bat, eta lanak izan ditu, ezkerrez, Senar indarrean, ezkerkada bikaina, bi pareta efektuarekin, sotamanoz, iritsi egin da De La Fuente, seitik, jaso Olidenek, Aldabe, sartu egin zaio pilota, jaso, potera jarriko da Senar, pilota atzeratu, pilota ona. Emon, da, zortzi kuadruen arrima eta entrega dio, ez dugu, ez da sartu. Oliden, pilotaka da ona, aire sartuko da, boleaz, Aldabe, pilotaren bila Senar pasatzen utzi du, ondo Oliden, pilota atzeratuz, Aldabe behartuz, hau bikain defentsan. Ea zer egiten duen Senarrek, botera, Aldabe aurreratuta dago, airez jokatzen, ari da, ezker gantxoa indarrean Senarrek, jaso egin du De La Fuentek, Oliden, ezkerrez, eskuin sotamanoz, Aldabe nekatuta dago, baina eusten Oliden, eskuinez pilota atzeratu, De La Fuente atzelariari lagundu guran, txokoan utzi du Senarrek, baina entregatu egin du txokoan luze, De La Fuentek ezkerrez Olidenek, De La Fuente pasatzen utzi du Aldaberentzat aukera moztu egin du, botera jarriko da Senar, Aldabe airez, ezkerrez, Oliden, pilota atzeratuz Aldaberentzat lana, zazpigarren kuadroan sartu egin zaio, baina eraman, beste aukera on bat Olidenentzat, dominatzen berriz ere urdinak, ia tanto guztian zehar gertatu den moduan. Pilota Senarrek amaitzeko, erra! Ze gatxaina egin du, ze zaila, eh? Ize entzute badute jo dugu eta ezker zabalera eta. Ederra izan da, tantoa nola garatu duten, dominatu egin dute, ia hasi eta amaitu, eta azkenerako oraingoan bai, Senarrek bikain gurutzatu du, zortzi eta erdian ezkerrez eraman Aldabek, pilotaren bila joan da Beñat Senar eta ezker gantxo bikaina bere burua lurrera boteaz, 7-14, Enrique. Bueno, badatoz, apur bat merezi du izen da oingo tantu denbora guztien ize urdinek ondi, erazuen da tantoekin ezin, je, merezi du izen da, tantu bat ondo amaitzea. Bai. Ba, oino partidu apurtut ez da ikusten, eh? Honeino partidu hor dago. Ez, nik lehen ere esan dut, markagailuak erakusten duen aldea, akaso, kantxan ikusten ari garena baino handiagoa da. Oin ez, behintzat. Lehenengotan, bai, lehenengotan, danak alde batera jute izen di eta aldi on da, bai, oin, beste joko klase bat ikusten. Senarre txokoan utzi du, De La Fuente iritsi egin da eta pilota atzeratu, lanak Olidenentzat nahikoa egin du, botera jarriko da De La Fuente, pilota atzeratu, ezker sotamanoz ondo Oliden, ez azkenean kontragantxara. Gorriek gutxi behar dute tanto egiteko eta urdinei ikaragarri kostatzen zaie tanto amaitzea. 15-7. Bai, oin be, claro, partidu hasieran bezkauz, da, sotamano lan ezkerraz, eruti, bai, batzuk eruten die. Da, deskantzuz dauen nien, bai, palitxe hartuta gero, ordu erdi pasau pelotan nien gero, igerri jago. Bai, ez da gauza bera, lehenengo pelotakadetan, gozatzea edo gerora nekea agertzen denean, horrek ere eragin izaten du eta saskira, gorriek pilota aldatu gura dute, zer nahiko dute, zure ustez? Ni pentsatzen dut moteltxu guruko dela, aurrin joko gehi zaiteko. Bueno, hortxe, pilota aldatu eta euren gustoko aukeratu eta sakerako prest Aingeru de la Fuente. 15-7, neurketa erabakita ikusten al duzu, Enrique? Ez, ondino zaila ikusten dut urdinek irabazti, baina oraino ez da, ezin leikena ez da, eh? Ze tantu sarriten eure dominetan dabe eta ba, partiduak buelta hartu leiko nino, baina zaila ikusten dut hori. Bueno, ba, hortxe, sakerako gertu, Aingeru de la Fuente. Aldabe palizi hartzen dabil, eh? Bai. Ba, Aldabe gure inen ja du pelotan. Berotu latza hartzen ari da, bai. Eta sufritzen dakiela ari da erakusten, eh? Aingeru de la Fuente, sakean ezkerrez Oliden, ondo, ba, pilota arrotuz, Aldabe eskuinez, ez du behar den moduan gozatu, baina pilota zortzian, Oliden. Aldabentzat aukera, seitik, eskuin sotamano sartuko da Senar, ihes egin dio, zabaletik de la Fuentek, jaso eta atzeratu. Zazpian Oliden, ezkerrez, pilotaren bila de la Fuente pasatzen utzi du Aldaberentzat aukera, eskuinez pilota atzeratu. Zazpi eta erdian Oliden, ea zer egiten duen de la Fuentek, atzelariari utzi, eskuinez Aldabe. Zortzian de la Fuente ezkerrez botera, orain bai, de la Fuente jarri da, Aldabek pilota atzeratu, Olidenentzat lana pilatzen ari zaio orain, atzelari oriotarrari, de la Fuente pasatzen utzi du, Aldabe, geratu egin zaio apur bat, motz geratu zaio, eskuin sotamano Senar, boleaz, de la Fuente, Senarrek entregatu, Aldaberentzat aukera, eskuinez Oliden behartuz, bederatzigarren kuadroan, nahikoa, mucho, mucho, benetan, defentsa bikaina erakutsiz, Oliden, ezkerrez Oliden berriz ere, nahikoa egiten ari da, Aldabe, oraingoan gorriak, behartzen ari da Oliden eta oriotarra eusten ari da. Boleaz de la Fuente, Senar behartuz, ezkerrez, Senarrek pilota atzeratu Aldabe, zazpian, ihes egindakoa, Senar botera jarriko da, eskuinez pilota atzeratu, zazpitik, Aldabe, pilotaren bila Senar, hor, txokoan uzten ahalegindu da, baina pilota kanporantz egin du. Aldabe eskuinez, beste tantu gogor bat, Enrique. Bai. Hor da, Aldabe, pilotaren bila, Senar pasatzen utzi du, Olidenek ezkerrez. Aldabe, eskuinez. Atzelaristen ez dago alde handik, eh? Batak galdu egiten dabela gitxi hau, eta bestiek, arrestua galtzen dabelako. Kontzien, joten da antzera da, biz, Oliden bera ezkerra ez da ondo defenditzen da partidu ona egiten dabi. Eskuin sotamanoz, Senarrek atzeratu, hor da Aldabe, ezkerrez, Senar, zabaletik, Moztu de la Fuentek, eskuin sotamanoz bikain hor, Senar behartu egin du Aldabe, nahiko egin du Aldabe, Senarrek ezkerrez, iritsi egin da de la Fuente, nahiko egin du, jaso Olidenek, Aldabek nahi eta zabale, arra, Joseba, nola amaitu duen, igantzeko atzelariak tantu gogor hau, lehenengoz ezker gantxoz bikain Senar, baina zabalean oso egoera behartuan jaso egin du de la Fuentek, hori gutxi ez eta laugarren kuadroan gaizto jarri dio Olideni, Olidenek jaso bai, baina entregatu eta bigarren kuadroan nahi zuen egiteko aukera zuen, Aldabek, baina nola ireki duen, pilota aurkarientzat ezinezkoa, bikaina Aldaberen tantoa, beste tantu bat, 17-7. Bai, bista guztia zabalera jota onda, ez, larra jarriz gaute bez, bai, ikusi du, bat azulun dauzela eta beste, senar behurretxun dauzela, eta senar pasauta Olidenek heldu ezin. Ja, tanto bistatzua, ondo pentsauta egineko tantua. 17-7, 10 tantuko errenta, ba, orain arteko handiena, Enrique. Bai. Lehenengotako tajadi kendu espalotza, partidu gogorrago izango zan honin. Bueno, Baina, oin, 10 tantutako errentaz, gorretxe jutie, da ez da oin halan da usti belarri arrizketan, eh? Seguru jokatzen dabiz, de tantu aurrera eta aurrera eta, bueno, gu pozik ikusten. Bai. Aldea handia dago markagailuan, baina lehiatzen ari lau pilotariak eta tantu bakoitza landutakoa da, ondo borrokatutakoa eta lan egin behar lau pilotariek ere, euren helburua lortzeko. 17-10. Markagailua, bana joan da, gero 9-1 aurreratu dira De La Fuente eta Aldabe. 5:10 gerturatu dira Senar eta Oliden. 12:06 ondoren, De La Fuente taldea be aurretik eta orain arteko alderik handiena, 17 eta 7koa. Une honetan markagailuak erakusten digun emaitza, hain zuzen ere. Bueno. Hortxe, berriz ere saskira, De La Fuente. Berriz ere pilota aldaketa. Enrique. Zerbaiten bila ari dira. Abantaila handia dute markagailuan, baina ez dakit euren gustoko pilota topatzen dutenik. Edo zeu aprobetxetan. Dauzan pelota danak eta deken ez zego eta aprobetxetan. Pilota guztiak antzerakoak al dira, gutxi gora behera edo. Antzerakuk ez die, baina, claro, zeu deko nien beti ibiltzen da pelotia bizkorra hau eta tantu itxi gudu dauenak hori gudu dau. Bueno, pilota atzeratu De La Fuente, Aldaberentzat aukera, lautik, pilota arrotu eta atzean jarri du 9. kuadroan, esker paretan sartu egin zaio Olideni, bikain eskerrez. Pilotaren bila De La Fuente txokoan luze jokatu du Senarrek bote lasterrean eraman. Ea zer egiten duen Aldabek, moztu indarrean, Senarrek eraman ondo defentsan orain, ataundarra, lauan, pilota atzeratu Aldabek, bikain Senar, dominatzera pasatzeko moduan, moztu Aldabek, eta ezin eraman hor, Senar ematera joan da, bigarren kuadroan, baina ez du gozatu, 18 eta 7. Bere sartuako peloti eta, claro, hemendik atzetik apur bat utzun je junta, eskapote junta, eta berapen eta ezin da baino arin hau sartu jako hanketara peloti eta gero utz. Aldabek ere artea dauka mozterako orduan, ondo mozten du. Badauka hori, postura hori eta ondo baliatzen du. Bueno, 18 eta 7. Gorrientzat, ondo jarri da, oso ondo jarri da neurketa. Bueno, une batetik, bestera berrekingo zaio lehiari. 18 eta 7 ari dira irabazten, De La Fuente eta Aldabe, abantaila handia orain arte izan duten handiena. 11 tantukoa, hortxe da, sakean, De La Fuente ezkerrez, Oliden, ipar eta efektuarekin, De La Fuente, ezin, jaso Senarrek, hor, pilotaren abiadura baliatu du, bi pareta hormabikoa egiteko efektuarekin, De La Fuentek, ahalegin ona izan da, 19 eta 7, Enrique. Ondo jo, hiru kuadroen, frontoin erditzen hartu peloti eta efektuaz. Senar, heldu da, ize, bueno, heldu ez da egin, bai, ja, kontrakantxan onda, kontrakantxan ez, azintutan onda joteko zazora orduko eta ezin ezin dugu zer egin. Bueno, partida badoala, pixkanaka, pixkanaka, kolore gorria hartzen ari da, nabarmen ja. Sakerako, gertu Aingeru de la Fuente, 19 eta 17, Olasar txapelketa, final laurdenetako azken partida. Gaurko bikote irabazleak Mate Irurita duela 2 urteko bikote txapelduna izango du aurkari final erdietan, hori hilaren, 15ean izango da, oker ez banago. Hor da, bildu egin du De La Fuentek, botera jarriko da. Kasu honetan, Aldabe, hortxe da Aldabe hain zuzen ere, zortzitik, pilotaren bila Senar, Iledo bizi jokatzen orain, Zabaletik bildu De La Fuentek, gaizto jarri dio Olideni, De La Fuentek pasatzen utzi, seitik, Aldabek atzeratu, Senar, ezkerrez, botera jarriko da De La Fuente, Senarrentzat beste aukera on bat, pilota ondo atzeratu du orain, ondo gozatu du, 9an, Aldabe, pilotaren bila Senar, pasatzen utzi du, eskuinez ondo orain, Oliden, Aratz Oliden 9tik, barruan azkenean, jaso egin du Aldabek, ondo Senar, behartu egin du zabalean. De La Fuente, baina honek ondo erantzun du, urdinak dominatzen. Pilotaren bila Senar, ezker gantxoa indarrean, De La Fuente behartu, honek jaso, beste aukera bat Senarrentzat, ezker gantxoa, ederra! Jaso egin du, baina ez, bigarren botean izan da, Senarrek, bizi mugitu du pilota tantu honetan, eta azkenerako ezker gantxoz amaitu du, 8 eta 19, Enrique. Senar bera, tantu batzuk ditu, Ez da, bape ez da bela, bai, De La Fuente gerreza amaitzen du tantu. Senarrek gehiago kostetako tantu ditu,. De la Fuente bino. Oraingoan ondo, lehenengo ezkerrez zabalean behartu eta gero ezker gantxoarekin motzean amaitu du. Tanto ederra egin du Beñat Senarrek. 8-19. Sakea egiteko gertu, Ataundar gaztea. Hor da Senar. Sakea egin, ezker paretetik ondo, garbi atera zaio Aldaberi, pilotaren bila Senar pasatzen utzi du, Olideni sartu egin zaio ezker paretean, nahiko egin du eramatearekin, txokoan luze De la Fuentek, Senarrek eraman, Aldaberentzat aukera, pilota atzeratu, airez ezin hor, seigarren kuadroan Olidenek, 28. Bai, neurrien ibili den nahaste dute eta aurrera handi bisek, kolokaute urdine bisek handi aurrera, ja Aldabeko hori ikusi da benien, ba, atzera, ba, ganatik paso. Bueno, ba, hogeigarren tanto egin berri dute. Gerriko gorriz ari diren De la Fuentek eta Aldabe. Hortxe da, sakera, Eugiko gaztea, eskuinez bebetik oraingoan ere, ezin errestoan Oliden, 21-8. Zaki izen bin, ja, mundu toro da, tira jauak pelotiek, Bueno, ba, hogeita batgarren tantoa, 13 tantuko errenta, orain arte izan duten handiena, Gerriko gorriz ari direnak. 50 minutu partidu hasi dela. Ba, oraintxe esango dizut, 49 une honetan. Bai, bai. Bueno, ordu bete eskaseko partidu ez da txarra, eh? Ez, lan egin behar den seinale, ez da? Ba, bai, eta tanteuen alde handiz eta dabe, bai, lan egin je. Bueno, hortxe, txaloak, Aingeru de la Fuenterentzat, azken sakea. Nafar gazteak hau ere bebetik, Olidenek eraman, eskuinez sartu da de la Fuente, sotamanoz, Senar, behartu egin du Aldabe, Aldabe jaso Senarrentzat aukera, zer egiten duen, pasatzen utzi du Oliden. Eskuinka da, pilota atzeratu, seitik, Aldabek eraman, Senar, horre, bi pareta egiten ahalegindu da boleaz, ez du asmatu, bere ahalegina zuzen zuzenean, txapapera azkenerako, Enrique, 22-8, garaipena eskuratu dute Aingeru de la Fuentek eta Joseba Aldabek. Bai, garaipena eta ondo merezi dute ganera, ze, claro, partidu lehenengotik hartu da abantaila, 9 tantun abantaila, eta gero, ez da eduki, zetan arriesgau tantu, Da tantoik, arriesgau ez eitera eta seguru eite da, ba, gatxa da aldiek, zertzie. Hori izaten da, ba, batzutan, justu da horien da asko arriesgatan da nien, ba, gehiago galtzen da, bai, holan seguru da bizenien, alde handi joten da, zelan da izan. Bueno, ba, hementxe daukagu Aingeru de la Fuente, gustora mutila, ez da gutxiagorako Aingeru, Gabon eta zorionak. Bai, Gabon, eskerrik asko. Bueno, 9-1 aurreratu zarete, horrek lasaitasuna eman dizue, baina gaurkoan, bueno, ba, garaipen argia eskuratu duzue. Bai, irabazi dugu aixa, baina nik uste gurea oso ongi egin deula, eta, bueno, behaiek nik uste ongi jokatu dutela, baina gaur behintzat, gehiago izan gara gaur. Markagailuak erakusten duena baino, akaso lan gehiago egin behar izan duzue, kantxan? Bai, partidu nik uste erritmo altogokoa izan dela. Bai, Joseba eta biok, paliza ederra hartu dugu, baina irabazi eta pozik. Bueno, asmatu egin duzu aurreko kuadroetan. Bai, bueno, atzelari honekin, ba, bueno, oso errazago egiten dira gauzak, eta, bueno, asmatu egin dut, bai. Bai, segurua da Aldabe, gaur ere gutxi galdu du eta, bueno, ba, pelotaria dela erakutsi du, ez? Bai, arki jolastu du. Lehendabiziko aldia zen beakin jolasten duena eta ilusioakin etorri naiz, eta bai, oso pozik. Aingeru, finalerdiak dagoeneko Olazar txapelketa, ba, afizionatu mailan dagoen, ospetsuenetarikoa, tradizio gehien duen, txapelketa horietako bat, eta hortxe, ba, lau bikote honen artean, zaudete, eta bueno, ba, orain pentsatzen dut, ba, duela 2 urteko txapeldunen, kontra, Mata eta Iruretaren kontra, ba, beste pauso bat ematea izango dela helburua, ez? Ja. Ba, henekin, noren kontra genuen, egia esan da, bueno, bai, partidu oso gogorra, eta, bueno, gaur bezala etorriko gara disfrutatzera, eta ber, irabazten dugun. Ba, zorionak eta gozatu. Bai, ze asko. Bueno, ba, hauexek, dira Aingeru de la Fuenteren esanak gustora, ba, Eugiko aurrelaria, ba, benetan partida bikaina jokatu duelako eta finalerdietarako txartela eskuratu duelako. Ea, ba, balorazio bat egingo dugu, agurtu aurretik, Enrique, bueno, finalerdiak zehaztuta daude, gaurkoan de la Fuente eta Aldabe nagusi, azken txanpan sartuta Olazar txapelketa, gaurko partidei dagokionez, gustora geratu zara, kantxan erakutsi dutenekin, pilotariek? Bueno, hori pedio ikuti behitute, resultatu ikusi ezkero, esan leike, partidu erreza izen dela, bai, ikusi zelan jokatu daben, da zenbat denbora egin jaben, 50 minutu pasaitxu partiduen, ba ez, pelotan egin da sarriten esaten dana, berrogei tantu ikusi, ero 30 ikusi, 30 onak, sarriten 40 baino bi izaten die. Bueno, eta finalerdiak zehaztuta daude, gaurko txapeldunak, binaka, ba, Mata eta Iruretaren kontra jokatuko dute, eta gero, ba, profesionaletan, dagoeneko, ba, kontratua sinatu duen eskuz ikusteko ere aukera izango da beste finalerdian, ederrak datozela, bai, Kaiolakoak, Irribarren anaia, Egigurenen anaia, bueno, izen handiak, pilotan tradizio handia dutenak, eta benetan ikusgarriak, bai, binakakoa eta baita Kaiolakoa ere. Bai, nik pentsa dut, lauterdi barrun favorito bat, ez dauela txapela etateko, da binakakun ba hoxe. Ze, kineli egiteko moroko lau, bikote, bata besti baino bi deuz, binaka be, da lauterdi barrun be, gazte bi 17 urteko gorre maila handitzen moten dabiltzenak, gero Egiguren be nahiko gazti eta dana die gazti gonin. Bueno, ba, entzun duzu, pilotaz asko dakien lagun bat, Enriqueren iritzia, 35 urte hemen Olazar txapelketa antolatzen eta benetan lan bikaina egiten. Hilaren 15ean eta 22an hitzorduak finalerdiak benetan ederrak datoz eta gu hementxe egongo gara kontatzeko. Gaurkoz, besterik ez, gaur ere gozatu latza hartu dugu eta horrelaxe jarraitzea espero dugu, ba, aurtengo txapeldunen berri eman arte. Gure partetik besterik ez, gabon eta hurrengo arte. Bai, gabon, ba, finalerdiek hilen 8 be, datorren astien be.